Gabon arnotatik, zenen gaudeia da, Markel, Guri eta ikusiko bea gaurko partia nola doan, baina momentuz, ikusiko bea bai wifi-xa, bai kamera eta bai audizioan entzuten dian, osea, txetik baten batek informazio hori baten badigu, ezkertuko dugu. egun handia, anoetan, gau handia, hobeto esan, gauza asko pasa daitezke gaur, bai onak, bai txarrak, baina taldeak dena emango duela nahiko argi daukagu, ez? Albiste bat hau eta da, markagailua guraren dugula, egisa da gol bakarreko diferentzia dela. Eta bueno, 15 minutu, 17 minutu eskaz falta dira partida azteko, hortaz ikusiko poliki-polikia kulturitasuna ez da handitzen. Bai, gainera arratsaldeko postetatik goazen ben Donostian, nabari da, ja, urduritasuna handitzen doala gutxinaka, lehen lasai geunden, kotxea lasai aparkatu dugu, ikusi dugu ere nola giroa berotzen joan den gutxinaka, eta orain, jada, nabaria da, piztuak? Ez, audizioa. Bai. Bueno, ikusiko dugu, eta konexioak errespetatzen gaituen gaurkoan, zeateneko, mendizorrotzan ez zen horrela izan. Horrez, amanizun, baude gauza batzuk gure esku gauzena, show amatia eta show emango dugu gaurkoan, espero du show ona izan dira. Ez dakit negarrik ingo dugun ara ez amaieran, alda izan onerako, txarrerako, ez dakit nola reakzionatuko dugun, pero bueno, momentuz. Niena oprez, badakit, bai, irabazita eta bai galduta, negarri irako aukera handia daudela. Bai. Agian gero ez, baina sentsazio hori daukat, taldearen harreran egon gara, eta oso emozionante izan da, benetan, ikusten jendea oso gogotsu dagoela taldearen bertsio bat ikusteko gaurkoan, eta Sevillara joateko noski. Eta batez ere konfiantza mehan ikuste zaletuen artean oso handia dala, ze entzun ditu pare bat iruzpalau elkarrezketa eta guztietan, argi eta garbi, realak pasatzen zuela esate zuten. Osa, ikusteko dau, baina, bueno, zentsazioak behintzat orokorrean zaletuen artean oso ona da. Ez dakit konfiantza hori gehiagizkoa den edo ez, baina behintzat partida aurrera ateratzeko beharrezkoa dela, bai uste dut, ze Atletik minduta helduko da anoetara, jokalariak berreskuratu ditu 11koan ikusiko ditugunak, oraintxe aipatuko ditu 11koko berritasun nagusiak, baina nik uste dut beraiek badakitela kopa dela titulu bat lortzeko modurik azkarrena eta errezena, eta guztia ematea etorriko direla anoetara. 11koan gero errepasatuko dugu, baina, bueno, nahiko hiruzpalau aldaketa daude eta izen garrantzitsuak bueltatzen dira Atletiken kasuan. Gaurko kasuan, gehieno jengo dute 11koa, baina, Barrene bueltatzen da gaurkoan, ikusiko dugu ea zenbat minutu jokatzeko prest egongo dan, gogoratu behar dugu, Mallorcaren kontra, minutu batzuk euki zituala, baina ea 60 minutu jokatzeko prest dauan, hala ez, Mataratzok 11koan jarri baldin badu, prest dagoela, esan nahi du, osea, aurrera. Bai, lehen egon gara komentatzen justu kotxean getozela, noski, bi aukera zeuden, nik uste dut garbienak zirela, edo Pablo Marin irten zela 11koan, edo Barrene. Eta kasu Barrene jarri du Rinok, Mallorcan minutu onak izan zituen, egia esan, azken ordu erditxo bat jokatu zuen, azken 20 minutuak, ez dira asko, eta denbora desente doa jada minduta, baina ikusiko dugu gaur, gaurko partidua eta gaurko eszenatokian gainera, ikusiko dugu nola erantzuten duen Barrenek fizikoki. Batez ere bi taldien kasuan, denak inatera dira, polbora guztiakin, bai aurrian eta indar guztiakin atzian. Aurrian, bai Soler, bai Guedes, bai Barrene, bai Oiartzabalek, lauren arteko konexioa izugarrizko esan beharko da, eta Gakua lehenengo 15-20 minututan egongo da gaurko gunean. Gol bat sartu, behintzat, lehenengo 5 minutan aurkaria testeatu, ohikoa den bezala, baina hortik aurrera, osea, ez dugu pentsatu bihar, markagioan aurretik goazela. Bai, badakigu gainera Atletikek asko estutzen duela hasierako minutu horietan, batez ere etxean, gaurkoan ez dute Samamezen jokatuko, baina horrek ez dira axola. Badakigu talde indartsua dela, eta Reala aldagelara sartuko da jada, betiko moduan Mikel Oyarzabal eta bere taldekideak
Aldagelarutz Atletikek ere sartu ditu bereak jada, eta partidua hastear da, gutxi falta da, eta urduritasunak goruntze egiten ari da, nabari gainera. Hor ikusi dezakegu Wesley, baloiarekin bere Bizkan, magia erakusten, orain Imaioak. ikusi ez dugun magia. Bai. Eta ikusteko dau ere, norartez, ate joka daude bere atzian, rekuperatzen dugunean kubo be momentuan, barrene bueltan dago, Marin bere postuan jokatzeko prest dagoela ikusi dugu, Gedez izugarrizko momentuan dago, bulkada oso nian dator, hortaz ikusiko dugu, ea epe motzeko, ertaineko edo luzeko fitxaketa izango den Realaren kasua. Bai, aukira begiratzen badugu, alternatibak baditu Mataratzon. Bryce aulkian, Hortxe jartan, aulkian, eta orain kapitaina Amarra Aldagelara sartu, zenoski, bera azken, bera taldearen irudi ez, esan dezakegu dela azken aldian behintzat. Orain dela ordu terdi gitxi gora bera, egon gera harrera bizitzen, balkoi batian gainera ez genuen espero, lasai, eta benetan beti bezala bultzaren harrerak osonak dira, baina gaur bezalako egun berezi batean, are gehiago ez. Nik uste eta komentatu izu lehen, negar guria eta urduritasuna sartu zait, bengalak eta bestiak eta kantuak entzuterakoan, momentuz tifo ateratzen nahi dira. Bai, zer ipintzen du, Milaka historio ezagutuz, une azezinak bihurtu. Eta hori izango da orain argi itzali dira anoetan, zerbait dago prestatuta klubaren partetik. Ikusiko dugu ea partidua hasi baino lehenagoko show edo ikuskizun moduko hau, partiduaren alturan dagoen edo ez. Hemen txasiko da partida ez, 10 minutu falta dira, justu, ikusiko, argi jokuak eta zu artifizialak espero ditut behintzat gaurkoan Realaren partetik, Zu artifizialak harreran ere egon dira. Bai, Ez dakigu nore partetik, Realaren partetik. bera jarri dituen, edo klubak jarri dituen, baina benetan, Eta harreran gaie oso irrigarria. Eta kuriosua izan da, bitxia izan da, ze busetik izterakoan lehenengo pertsona da zen zan, ez? Tonrino Mataratzon. Osea, kapitain bezala, ez? Partu honen timoia hartuz, eta nik uste gaurkoan berak idatuko gaituela kartofako gau politorren. Ikusi duzu ez, goizean atera den argazkia, uste dut notiziaz de Gipuzkoak argitaratu duela lehen. Rino Mataratzu, bere kabuz, bera bakarradean, Donostiko Kontxako pasealekuan, lasai, deskonexio bila, eta gaurko partidarako prestatzen mentalki, seguruenez. Nik uste mentalki hor egondara bizionatzen ikusten ea gaurko gauan orarte iritsi daiteken. Egisa gaurko gauak, egun da 90 minutuko kanporaketa izan dela, baina herria jada janta da kasu, gaur erabakiko da dana, eta ez du zertarako balio aurreko partida on bat itiak, gaurko gunean dana zaborrontzira botatzen bat baduzu. Gure osasun mentalerako eta taldearen osasunerako ere pentsatuko dugu gaurko partidua eta kanporaketa beste 90 minutuetan jokatuko dela eta ez dela luzapenik egongo, hori izango litzateke gaur gertatu alden gauzarik onena. Mendizorrotzako partidaren aurretik, aipatu genuen Mendizorrotzara bidean, ez genula luzapenik nahi, eta horrela izan zen, Realak erreakzionatu zuen, eta buelta eman zion markagai hori. Gaurkoan ikuste lehenengo zatian behintzat, lasaitasun pixkat eutu. Nik uste momentu hauetan ez da hitzik bihar, ze soinuarekin dana interpretatzen da, ez? Nik uste dut gaurkoan, bultzadaren mikrofonoa, Bai. zelaik bidean dutela. Ikusgarria tipoa. Ezin da deskribatu orain momentuan anoetan bizi den
Anoetan biziren giroa. Kristona. Benetan ez dakit partida momentuko altueran egongo da, baina momentu zanueta badago. Nik uste dut, begiratu behar dugu, gaur, zein den Anoetaren rekorra, asistentzia rekorra, Ez dut PSG-ren kontra izan zela, Bezakeren aurka izan zen. 39 inguru egongo zala, baina gaurkoan kontuan hartuko izango da, ze agian rekor hori apurtzeko aukera izango da. 39.326 ikusle batu zituen Realak PSG-ren aurka, eta nik uste dut gaur, Hautsiko gehiago ez badira, Bai. oso hurbil egongo dela, Ez da gaurkoan erraza izango konzentrazioa mantentzea, Orain arte, kanpoko partiduetara joan gara, etxetik kanpo aritu gara beti ere, baina Anoetan giro honekin eta zaletuen jarrera honekin mintzat, zaila izango da, begirada partiduan mantenduta izatea. Nahi baduzu, 5 minutu falta dira, 11koarekin joan gora. Goazen gara, amaikakoarekin, Realaren amaikakoa, hortxe zelako errealizazioa gaurkoan. dezakezue, oso landuta, gaur bai, Hortxe ikusi dezakezue Realaren amaikakoa, atean, atzo, Rinok, baietatu zuen moduan, berriro ere, Marrero kontra duzu. Osa, alde, Marrero jartzen alde edo kontra ez. Baizik eta informazio hori ematearen alde edo kontra. Nik uste dut ez duela partidu aldatuko informazio hori emateak, baina ulertu dezaket eztabaida egotea atean, ez? Azkenean Marrero kiropanotik pasatu zen, Remirok jokatu ditu azkeneko partiduak, eta egia esan lehiatzeko erritmo hori Remirok hartu du orain momentuan. Hala ere, konfiantza osoa Marrerorengan, ikusi genuen nolako garrantzitsua izan zen Osasunaren aurka, eta nolako garrantzitsua izan daitekeen Realaren atearentzat urrengo denboraldietan, ze ez ahaztu behar, berritu egin duela. Gero, lerro defentsibora pasatzen bagara, defentsara pasatuz, eskuminetik, Juan Mikel Aranburu izango dugu, eta Nobedade bat, esan dezakegu atzeko linean lerroan Bai. izango da Realak. azteko Jon Mikel Aranburu, eta zentraletan, hor dago nobedadea, Jon Martin ez da berritasuna, baina Igor Zubeldia bai. Ze, joaneko partiduan, kaleta atzerre jokatu zuen. Batez nik uste posizioz kanpo eta zelai ireki horretan txaletatzarek asko sufritzen doala, eta horregatik gara Matarazzoren erabakia gaurkoan. Ikusiko dugu, bueno, Zubeldia ez dator partida guzti txar batetik, azkenan Muritxirekin lan handia egin zuten aurreko zapatuan, hortaz Jon Martinekin eta Zubeldiakin, a muerte. Bai, eta amaitzeko esker laterala, Sergio Gómez izango dugu, badakigu Sergio zer ematen digun bai baloiarekin eta bai baloi gabe. Erdiko lerrora pasatzen bagara, hemen berritasunik ez dago, Gorrotxa eta Turrientes izango ditugu Euskarri moduan, Euskarri bikoitz horretan, Gorrotxa batez ere baloi gabeko lan horretarako, eta Turrientes baloiarekin beste zerbait delako. Bai, aurre Euskal Metro horiek egiten dituenean normalean oso garantzioa da Korralarentzat, presa pixka sartu beharko du zehaziko do, aurrian, bueno, betiko hirurak eta nobedade bat. Lehen aipatu Marin edo Barrene sartzeko aukera bi horiek zeudela, Barrene izan da gaurko aukeratua, Solerrekin, Gedesegin eta Oiartzabalekin, osea, ikusiko dugu aurrian, dinamita hori benetan eraginkorra den, eta, bueno, gol askar bat sartze duten. Bai, aulkian alternatiba moduan, horri Oskarson izango dugu, Bryce, Lukas Uzic, Wesley ere ea ikusi dezakegun, baina gaurkoan ez dirudi, Jangel partidua kaskar jartzen bada, eta goazen Atletiken amaikakoarekin, ze Atletikek ere hainbat berritasun sartu ditu bere amaikakoan. Batez ere aurreko partidako amaikakoarekin alderatuz, ez? Bibian sartu da, ez dakigu hiruko defentzakin edo laukoakin aterakoan, nik uste, eta suposatuz, amaikakoa ikusita, lauko defentza izango dela. Bai, ez dakigulako nor jarri daitekeen karrilero moduan, Bai, edo eskuin lateral horretan jartzekotan nor izango den. Hori da. Suposatzen dugu, eta suposaketa bat da, Bibian jarriko dela postu horretan, Paredes eta Laport zentral bezala, eta, bueno, aurreko partidan bezala, Juri.
ezker lateral horretan. Gero Galarreta aulkian utzi du, Raio Vallecanoren aurka mina hartu zuen Eibartarrak eta Jaure Izar eta Alejandro Rego izango dira Atletiken zelai erdian jokatuko duten bi jokalariak. Gero urrengo lerrora pasatuz, Iñaki Williams, Oian Sanzet eta Alex Berenguer izango dituzte zurigorriek. Hor badago Berenguer bueltatzen dira Amaikakora eta benetan, bueno, min egin dezakeen lerroetako bat da Atletikentzat eta baliabide bat ere. Osea, hor Sanzetekin, Turrientesek edo Gorrotxategik lan handia izango dute, batez ere gainean egoteko eta normalean ematen duan buelta hori saihesteko. Bai, ez, Sanzeten arriskua bikoiztu egiten da, Balearekin buelta erdi hori ematen duenean, ez? Eta amaitzeko Gorka Guruzeta izango da aurrelaria. Goazen orain bai, Realaren ereserkiarekin, Eso, bai, jarri hau. Realaren ereserkia, Anu eta guztia zuri urdinez, jende guztia zuti. Gustatuko litzaiguke zuek ere momentu honetan irudi hau ikusi ahal izana, baina disfrutatzeko momentua da. Beraz, isildu egingo gara eta Realaren ereserkia entzungo dugu behar den moduan. Entzuten da, ez? Sentzu izana, benetan magikoa izan dela esan dezakegu. Benetan magikoa. Berriz, baieztatuko dugu entzuten dela hori. Zuek ere dozer gauza ez dakitzen bat pertsona den, baina dozer gauza txata irekita daukagu, eta zuen erantzunak eta proposamenak eta dana darakoa, iruzkinak, irekita daude. Ez dut entzuten megafoniarekin, baina esan dezakegu, audioa ona dela, edozer dela eta idatzi eta animatu parte hartzera gaurko zuzenekoan, espero dugu zuzeneko historiko honetan, Sevillara eramango gaituen partiduan. Aldez, aldatuko du Atletiek. Aitor Zabaleta Armailara begira erasotzen hasiko da Reala. Eta lehenengo alde txarra, Bai, normalean ez zaigu gustatzen aldaketa hauek. Baina, partidua igual hasiko da, berdin hasiko da. Eta berdin atera behar da bultzadako Armaia hori. Beteta. Eta Marrerorentzat izugarrizko Suarezko bulkada, Marrerorentzat. Bai, normala da, aurreko partiduan. Ez fijatu zaren, baina ralentizuan, uste da, lehenengo autoparen irudiak daude, benetan... Gipuzkoaren armarria, bultzaren armarria ere hortxe ikusi dugu. Eta hasi da finalerdiko bueltako partidua. Errezatzen hasteko momentua. Hortxe aurrera motilenak. Sanzetek lehenengo baloia. Eta ezin gelditu eta luze Iñaki Williamsentzat. Momentu horretan nintzen du min handia. Iñaki Williamsen, baloia kendu izan aldio. Aipatu dugu lehen, Sanzetek baloia hartzen doanean eta aurrera egiteko metroak dituenean posible, min handia egiten dut. Hortxe juntuz,
Kontuz Atletiken lehen erdiraketa area barrura, Jurik area kanpotik jaurti, baina baloia kanporatzea lortu du Sergio Gomezek, buruz Jon Mikel Aranburu, balioia ezin izan du Jaitsi Turrientesek eta Williamsek jokatuko du, Williamsek area barrura, Berenguer kanpora. Lehenengo errematea Atletikek, Lehenengo minutu intentsua, bentsat Atletiken erasoa sorte auki dugu, baina Berenguerrek bakarrik jaurti du buruz area barruan. Orduan marka horiekin kontuz euki beharko du Realeko atzeko lerroak. Bai. Marreroren lehen ateko sake honetan ikusi dezakegu nola, Mikel Oyarzabal pixka bat jaitsi egiten den, bere postua pixka bat jaizten duen, Eta batez ere defentsek ez jarraitzeko, ez? Ikusi dugu hemen, luze saiatu da Marrero jokatzen eta Juriken berreskuratu du baloia. Atletiken presio altua, Bai, Berenguer area barrura sartu nahi, baina gelditu egin du eta Jon Mikel Aranburuk eraman du baloia Gedez. Gedezek ezin aurrera egin eta alboko sake atzerako du ez. Ondo atera du baloia Jon Mikel Aranburuk Jon Martinentzat. Jon Martin arazo batean sartu daiteke, baina ateko sake aterako du eta Marrerorentzat izango da baloia. Zuke batu duzu eta ikusten dugu ateko sake lehenengo sake honetan, lau bi bat izan biharrian, zirudiela lau bat. Oyarzabal Barrenerekin parekatzen da, eta bai Soler eta bai Gedez bandetara jauzten dira. Bai, hori lehenengo jokaldiko apustua izan da, baina orain ikusi dezakegu Marrerok luze jokatuko duela bigarren ateko sake honetan. Orain arte, lehenengo 2 minutu terdietan, Realaren zelaian jokatu da, eta Realak ezin izan du baloia jeitsi Soropillera. Atletik intentsitate handiarekin orain, baloia luze Iñaki Williamsentzat, Sergio Gomez gainean, Iñaki baloia jeitsi eta Sanzet bilatu du. Sanzet area barrura sartzekotan, ez du begiratu eta baloia Marreroren eskuetara, baina orain arte esan bezala, Atletik intentsitate handiagoarekin eta ez da albiste ona Realarentzat. Eta bi izen dira protagonista momentu honetan, bai Sanzet, lehen aipatu bezala, eta bai Iñaki Williamsen banda, bilatzen ari direla momentu oro Atletiko jokalariak. Orduan, Sergio Gomezek eta agian Zubeldiak kontu handia izan behar du. Ikusiko dugu orain Carlos Solerren presioak eragina daukan, Alex Padillak luze jokatu du eta Igor Zubeldiak ederki fitxi du baloia Marreroren hanketan orain. Arnaz hartzeko momentua, esaten den bezala baloiarekin defendatzeko momentua, ez? Hasierako erritmo pixkat moteldu, lasaitzia, eta Atletik antzatzia, ez? Era batera edo bestera baloiarekin. Ikusiko dugu Realak nola erantzuten duen baloi luze horietan, Marrero jokatutako baloi luzeetan, ze Atletikek defentsako lerro horretan jokalari altua ditu, jokalari handia ditu, eta Realak, Gedez eta Barrenerekin behintzat, ez dauka berdintasun fisiko hori lortzeko biderik. Ikusten dugu Realare goiko presio horretan animatzen dela, eta baloia rekuperatzeko balio izan dio, kasu honetan. Ikusiko dugu orain Guruzetaren presioa Marrerori, Marrerok Zubeldiarekin jokatu du eta Zubeldi arazo baten sartu daiteke, baina luze jokatu du orain ateko sakea ez Marrerok Ikusten ari geran, Realeko bizentraletako batek jasotzuenean baloia, bi jokalari dituela gainean. Presioa benetan Atletiren partetik behintzat itogarria izaten ari da, eta momentu honetan zaitasunak izaten ari ditu Realak. Baloia ateratzeko behintzat, edo bere zelaitik aurrera egiteko. Orain lehenengo aldiz konektatu izan izan du barkatu Turrientesek Gorrotxarekin eta Aranbururen baloi hori bikaina zen, baina Atletikotko defentsak gelditu du Barrenek gora, ojo, Gomete baloia Sergio Gometara barrura sartuko da, ez, bikoizte egin du jokaldia, eta kornerra zela duzela, estamina izugarria anoetan, Aitor Zabeta armai horretan batez ere. Benetan, bereiko eserlekutik, noski Aitor Zabeta bultza entzuten dela, baina ez da ikusten, eta benetan hemendik goialdetik ikustia, zuerrezko plazerra dela, Bai, beste zerbait da, perspektiba honekin ikustea. Oso jokaldi hona Realarena, Gedez agertu da hor eskerraldetik, eta ia lortu du baloi hori area barruan jartzea. Ikusiko dugu orain kornerra motzean atera du Realak,
baloia area barrura bigarren zutoinera Jon Martinen bila, baina luzeegi joan da baloi hori, eta ateko sakia izango da Atletikentzat. Momentu zondo entzuta, ez? Bai. Gaur ahotsa urratzeko, Alde, momentuz, dana. bai, noski. Eta beste kasu batzuetan ez du izan errepikapenak ikusteko aukerarik, gaurkoan bai, ze telebista badakau gure Gaurkoan hemen eskerraldean begiratu dezakegu tentuz jokaldiak, espero dugu jokaldi polemikorik ez egotea, seinale txarra izango da, baina, bueno, begiratzeko aukera hori bai izango du entzat. Atletikek baloia jistea lortu du, Padillak luze eman ondoren. Vivianek Laporterekin jokatuko du, Laportek zalantza zelai erdian, baina Paredesekin jokatu du, eta honek aurrera egin nahi du Regorekin. Rego katzera Vivianekin, Vivianek luze eta Sergio Gomezek buruz, baloi hori kanporatu du, Barrene jeitsi eta alboko sake izango da Realarentzat. Kornerreko jokaldi horretan ikusi dugu, Realian Matarazzeren era honetan, ikusten ari gera jokaldietako bat, ez, alde batetik bestera pasek gitxitan mugitzea baloia, eta hori, banda batian hastia, bestian amaitzia, eta trantsizio horretan, mina egitea. Kuriosoa da, baina. Eta Hortxe, Iñaki Williamsen sarrera, uste izan dela Sergio Gomezeri, txartel hori eskatzen du Anoetak eta Realeko jokalariek ere txartel hori eskatzen dute, baina epaileak oraindik ez du erakutsiko. Cesar Sotogradok orain ez du erakutsi txartela Iñaki Williamsi, ikusiko dugu. Bota kanpoan dauka Sergio Gomezek, horrek zerbait esan nahi du, baina lasaitasun eskatzen du epaileak. Gati egutzen ari da, ez? Atzetik zapaldu dio. Nahi gabe egindako sarrera, atzetik zapaldu dio eta bota kanpora atera dio, baina Mingarria eta guzti zilegi. Sergio Gomez horrela gotia. bai, ez dakit txartel hori ateratzeko modukoa den, kontuan izan da 8. minutuan gaudela oraindik. Eta baloia erritikan zegoela zirudiela, ez? Orduan ikuste, falta ondo pitatuta dagoela, eta jarrai dezala jokoa. Espero dugu Sergio Gomezentzat ez izana... Bueno, gero gogoratuko duen jokaldi. Hori da, ez da izan asmo txarrarekin egindako jokaldia, beraz, jokoak jarraituko du, Realak atera du baloia. Carlos Solerrek atzean jokatu du, Gorrotxak Sergio Gomezentzat eta honek Barrenerekin, Barrene bat batekoaren bila, Barrenek lehenengoa, Hortxe! albotik kendu Turrientese, eskuan eman dio baloiak, baina ez dio Cesar Sotogrado. Hemendikin, hortxe bigarren joan ja, Nokez orain, zarea sartu da, etxekatzen ipini du baloia, eta kanporatu egin du Atletikek baloia, baina Reala arriskua sortzen ari da, eta Realak bigarren kornerra izango du bere honetan, benetako arriskua sortzeko eta Padillaren areara sartzeko bigarren aldiz. Eta Turrientesek baloia jasotzen duenean bakoitzian ari hartzian, zelako tentsioa sortzen duen Anoetan, Bai. Gainera, jokaldi honetan oso ondo ikusi da Turrientes Padillaren atetik 25 metrotara zegoela, baina hala ere ez duela zalantzarik izan, baloi hori atera jaurtitzeko. Ez da ondo irten, Hortxe kornerra. baina ondo irten zitekeen kornerra, Jon Martinen bila berriz ere, baina kanporatu egin du Atletikek jokaldia amaitu behar da, eta azteko sakea izango da Atletikentzat. Bi jokalari zituen Gorrotxak gainean, hortaz ondo egin du jokaldia amaitzen, eta behintzat, Realak posizioak berriro berreskuratzeko aukera izango du. Beneko jokaldiei, ez zaie bigarren bizitza bat eman behar, eta gaurtik eta kornerea joaten bada edo alboko sakera ere, jokaldia amaitu egin behar da. Aurreko bi jokaldiek egisa da Anoeta piztuta tasna zeola, baina nik uste azkeneko bi jokaldi hauek jendearen animoak eta batez ere babes hori areagotu duela. Bai, batez ere, bi egoera nahiko argi izan direlako, ez? Ikusi dugu Realak bandetatik egin duela mina orain arte, bai Guedesekin eta bai Barrenerekin, eta hirugarrenaren bila doa Portugaldarra. Juriren aurka bat batekoan eta Jurik gelditzea lortu du, baina Aranburu aldu da. Orain indartsu sartuak hemen guztienekin baloira. Berengerren eta Jon Mikel Aranbururen arteko lehenengo txispak, Partida luzia da, 10. minutuan gaude soilik,
Hortaz, ikusi genuen Brycen kasuan lehenengo derbian zer gertatu zen, orduan, Realak buruarekin jokatu beharko du eta joko zikin horietan ez hartu. Kontuz orain, baloi, arriskutsua galdu Jon Gorrotxategik area zelai erdian markatu, baina berak berreskuratu du, lan bikain Ibartarrarena eta beste Ibartar batentzat baloia, Mikel Oyarzabalek eskerre galera zabaldu du Ander Barrenerentzat, Sergio Gometek doblatu, baina Barrenek ezetzio, orain gelditu eginda Donostiarra, Sergio Gometek erdirak eta bilatuko du, ez, Solerrekin jokatzea bilatu du, eta ez da heldu pase hori Solerrengana, Iñaki Williamsek baloia berreskuratu, eta berriz galdu du, Barren izanik batekoaren bila, Barrene bilanen aurrean, Barrene gare barrura, ondo gelditu baletiko jokalariak, baina atera du Barrenek, oso, ondo atera du falta gainera, Eta ontxe bertan ikusi dugu Barrene txispa hori mantentzen duala, eta jokatzeko prest dagoela ikusi dugu nola balea hartu duan, bat-bateko hori provokatu duen, eta, bueno, behintzat ondo ikusten zaizu. Barrenek hau dauka, ez? Barrene eskerretik joan altzaizu, eskuminetik, espaziora, hanketa ere eskatzen du, eta hori jokalari batean alternatiba guzti horrek izatea, gaitasun sorta hori, ez? Esan dezakegu, askotan oso garrantzitsua da, eta Rinorentzat ere garrantzitsua. Askotan aipatu kubo dependentzia hori bere garaian, gaurkoan bai eskuinetik ez, eta bai eskerretik Barrene izateak aukera asko izatea ahalbidetzen dio Realari. Hortxe Falta oso arriskutsua da, batez ere barrurantz ateratzen badu, ez? Carlos Soler eta Sergio Gomez ikusten ditugu hor area hartzean, ikusiko du, ea baloi hori nork jaurtitzen duen Soler izango da, lehenengo palo da, eta Badillak atera du baloi hori kornerrera, jaurtik eta zuzena bilatu du Solerrek, eta benetan arriskutsua zen, Bai, eskuinarekin jaurtitzeko jokalari bat, ezkerarekin beste bat, ikuste baloiaren faltaren posizio ikusita, eskuin baten zala falta, ikusita baloi hori norbaitek, bai Realeko edo bai Atletiko jokalari batek ikutu ezkero, barrura sartzeko aukera handiak zituela. Mina egiteko asmoarekin jaurti du Solerrek kasu honetan, eta hori batutan Realari falta zaio. Berak aterako du orain hirugarren kornera Realarentzat, eskumineko esku altxatu eta baloia bigarren zutoinera jarri du, Realeko jokalari bat jauzi da, baina aldaratzea Gorrotxategirentzat izango da, Gorrotxategi bigarren zutoinera, Solerrek berriz ere area barrura, baloi hori Realeko jokalari batek jaso du Mikel Oyarzabal izango da, Oyarzabalek atzera, Barrene area barruan, Barrene ondoko marrera, eta Atletikek atera du, baina berriz ere arriskua sortzen Reala ez da oraindik jokaldi amaitu, eskerregal hori. Mikel Oyarzabalek barrura nahi zuen bidali baloi hori, baina ezin izan du, eta orain Gedesek jaso du erdialdean aran burukatzera eta jokaldia baretu nahi du Realak. Ez, diagonala Turrientesek ez daki guaiatuko den, ez da heldu eta ateko sake izango da. Jokaldi hori gehiago mintzatu du Reala, nik uste, Oyarzabalen jaurtiketa batek ere, o bat, interesgarria izango litzatekeela hortik, posizioan azan egisa da Atletikeko jokalari asko zeudela aurretik, baina nik uste ez zala aukera txarra. Behin area barruan egoera on bat aurkituta, Eta baloia etorrita, jaurti egin da. Beira, Oyarzabalek zeltaren aurka zer egin zuen. Bazekien bedarra guztita zegoela, zelaia askar zebilela, eta bi gol sartu zituen area kanpotik, baina ez dugu normalean ikusten Mikel Oyarzabal area kanpotik jaurtitzen. Eta, interesgarria izango litzateke hori ere probatzea Realak. Reala handitu egin da azkeneko minutu hauetan, Handitu egin da, ikusiko du, ea mantendu dezakeen erritmo hori partiduan zehar, eta orain, Soto Grado beste falta bat bukatu du Realaren alde, eta Anoetak txartel hori eskatzen du jada 15. minutuan. Uztot Soler dela lurrean dagoen jokalaria, Mikel Oyarzabal. Gaurko partiako gakoetako bat, nik uste denborarekin jokatze izan daitekela ez, egitza da, askotan epatu gol bakarreko diferentzia daola, baina, minutuak aurrera egina ala, Atletiken lasaitasun hori kitxitzen joango da, eta Realak horrekin ere jokatzen jakin beharko du. Bai, nire ustez Realak egin beharko lukeena, aurreko partidua astutzea izango litzateke, hori izango litzateke honena, ez? Kanporaketak 180 minutu dituela astutzea, nola bait, noski 100% ezin dela astu, baina gaurko partiduan
bueno, emaitza on bat bilatzea eta gaurko partiduan ipintzea jokua, ez? 90 minutu dira, ligako beste edozein partidu bezala, baina noski zaila da hori urbiltasunarekin eta gaur dauden beste 10.000 faktorekin uztartzea. Momentuko emaitza ez da izan behar, gaurko partidaren oinarri gisa, baina egia da, bueno, hortxe izan behar dugula, ez? Eta ez dut uste ere, Mataratzok planteatu duenek partidu hau 180 minutuko kanporaketa bat moduan. Nik uste dut gaur irabaztera atera dela Reala, ikusiko dugu ea egin dezakeen edo ez, baina behintzat asmoa hori da, ez? Gaur ere emaitza on bat lortzea, ze horrek benetan hurbilduko gaitu Kartujako finalera. Baloia luze Aranburuk aldaratzea Regok jaso du zelai erdian eta Berengerrek jokatuko du orain bere zelaian. Berengerrek baloi luzea Iñakirentzat, Iñaki Zubeldia eta Sergio Gomezen artean aldaratzea, Barrenek eramango du Sancheten aurkako lehia horretan eta orain jokaldia moteldu behar du Donostiarrak. Edo aprobetxatu, ez? Atletik defentako trantsizioetan maola. Jende asko zegoen agian baloiaren aurretik, ritmoa bizkortzeko. Nahi dozu datuekin hasiko gera, ze datuak kostatzen zaizkigu. Bota. Posesiotik hasiko gera, ez begiratu, euren tabletak hau. Zenbateko posesioa duela Realak uste duzu? Horain momentuan, 90 batean esango nuke dagoela, oko Gedesor, area hartzean, baleia Sergio Gometetzat, Zaurti, aldaratzea Sergio Kenaman du, Sergio area barrura, erdirak eta bilatuko du, kornerra eta kozak izan badiaren zat, nahiz eta kornerra eskatu jokalariek. Zuzen zaude Sean, 70 eta 30. Ez du begiratu, Ez du begiratu. Kaso egin berko dizut, bidatu egin berko naiz. Bai, baloia beta Realarena da orain momentuan, nik uste albiste ona dela Realaren ze protagonista izatea beti da, beti ez, baina ia beti da seinale ona, ez? Esan nahi du, zu dakazula jokoaren lehen pauso hori eta lehen asmo hori. Nik uste lehenengo 2 minutuko Atletiken protagonismo horrek Reala esnatu duala, ez? Nik uste Reala tantatzera atera dela partida honetan, eta ikusi du benetan baloiaren iniziatiba hori eduki behar duela Realak, bestela ikusi dugu lehenengo 2 minututan asko sufritzen dela atzian. Kontuz aldaratze horrek zelai erdian arriskutsuak dira eta orain Alekikek berreskuratu du baloia. Laportek gaure izarrentzat, honek Paredesekin jokatu du eta Paredesek zuzenean Iñaki Williamsentzat zabaldu du. Eskuina galean Atletik arriskua sortzen, Iñaki kornerra atera du, lehenengo kornerra izango da Atletiken alde, zuri-gorriek Marreroren area zapalduko dute. Etxuen ustot, txateko konfigurazioa gaizki daola, begiratu, zoitxi pixkat. Ez ondo dago. Ez ondo dago, Gorka Aldamak utzi du lehenengo txorrada, Gora Padilla esan digu gure laguna denak. Hori da, talde bat. Gorka, hemendik anoetatik. Agurrak zuretzat ere Atletikek kornerra atera du area barruan sartu eta Jon Martinek kanporatzea lortu du, baina aldaratzea Atletikentzat izango da. Jokos kanpo zegoen Williams. Atletikek aldaratze hori gutxe egin, baina baloia berreskuratu. Orain bigarren zutoina bakarri daude Atletiko bi jokalari. Berenger, Barrenek baloia berreskuratu eta orain nik uste nahiko argia zala. Altxatu du bandera eta Jokos kanpo zela adierazi du pixka bat berandu. Baina inoiz ez da berandu horrelako zerbait pikatzeko batez ere gure alde denean. Momentuz aguantatzeu, ez? Bai, dirudienez, momentuz zuzenekoaren konfigurazioa ondo da. Marrero baloia, Marrero jokatuko du, orain ez daki zer egin, ez dauka oso argi. Motzean jokatu du Zubeldiarekin. Honek berriro ere azpeitiko atezainarekin. Jon Martin izango da orain eskuin egal honetan Aranbururentzat baloia, Aranburuk baloia galdu. Guri berreskuratu eta Regok Jaure Izarrekin jokatu du. Jaure Izar da hor zelai erdian lasaitasuna ematen diona Atletiken jokoari eta jokalari oso trebea Bermeotarra. Kedes orain presioan Regok ez du ondo pasatu atzera, baina baloi Atletiken mantenduko du. Sanchetek orain galdu, baina Turrientesi ez dio baloi horrek iraun. Atletike berreskuratuko du, Padilla alboko esatea
Alboko sakea izango da Realarentzat, oso ondo hor baloratzekoa Gedesen presioa, eta alboko sakea izango da Realarentzat. Turritezen pasea ere, nik uste zijoala inora, baina intentzio txarrarekin zijoala esan dezakegu. Bai, agian prezipitatu dela ematen zuen. Pixka bat luze, baina bueno, presioaren... Turritezek zehozera guzti baldin badigu aurten izan da dena kontrolpean duela. Bai, espero dugu gaur ere olakoa izatea Turrientesen papera. Zubeldiak jokatuko du Reala Zelaierri parera helduko da orain. Barrenek Zelaierriko lerroaren pixka bat atzera hartu du baloia. Sergio Gómez izango da orain Zubeldiarekin ikutzen duena berriz baloia. Jon Martin, baloiaren irteeraren bila, Aranbururi pasea zioan, baina kanpora joan da. Venezuelakoa ez da heldu, eta alboko sakea izango da Atletikentzat Mataratzoren aulkiaren parean. Urduri gauden galdetzen digute. Urduri bagaude, noski ezin da hori eskutatu, naiz eta orain momentuan fokua partiduan egon, oso urduri gaude, ez dakit nabaritzen zaigun edo ez, baina... Noski, normala da horrelako partidu batean. Baina, urduritasun tentsio puntu hori behintzat dakau. Bai, eta garrantzitsua da hori ere, Turrienteseko orain baloia Zelaierdian, Barrenerentzat, Barrene betiko jokaldiaren bila eta bibian heldu da, ez Paredes heldu da orain pase hori gelditzera, baina presioa ona da Realarena, eta baloia eramango dugu Realak, area barrura, regatearen bila joan da hor. Turrientes lurrian bilduka, Txarteloria. Txarteloria, norentzat, Dani Bibianentzat. Laugarna Paredes, gustot. Paredes edo Orrego. Hauntxe ikusiko dugu. Ikusiko dugu hemen jokaldia zeinena izan lehen. Lufo, Paredes, ikusteko aukera izatek. Kamerak Paredesen gana apuntatu eta Paredesek ikusi du Txarteloria. Garrantzitsua hori apuntatzea. Ez astutzeko eta zerbait protestatu behar bada, protestatzeko behar den moduan. Kazetari independenteak ere bere komentariotxoa utzi du gaurkoan, eskertzekoa, zuen iritziak partekatzea, baina... Komendatu didatik guztiz independentea ez dela, Ez duela hortxeaterik zozen. Ez dut ezango zer, baina bere trikimaioak ere baditu. Bakizu, kazetariak nolakoak izan ohi diren. Gedesek baloia eskerregalean atzera egitera behartuta dago. Eta Jon Martinek Gorrotxarekin jokatuko du orain. Gorrotxa aurrera begira. Berriz ere Jon Martin, Reala baloiaren jabetzari eusten momentuz. Zubeldiak eskerregalera eramango du baloi hori. Barrenek jaso du eta Barrene bat-batekoaren bila ezin izan du. Orain Bibian regateatu eta alboko sakea izango da. Batez ere, baloi ateratzerako orduan Realak, zenbat baliabide dituen, ez? Hiruko linea ateratzen duen, lerroa ateratzen duen normalian, baina ikusi dugu gure bi zentralak bai, baina bai Sergio Gómez, bai Mikel Aramburu, bai Gorrotxa, osea, hiru jokalari ezberdinekin. Baloia luze joan Padillari, ez da heldu Gorka Buruzeta eta alboko sakea izango da Realarentzat. Oso interesgarria da ere, perspektiba honetatik futbola ikustea, ze normalean klubek kamera taktikoak jartzen dituztenean altuera honetatik izan ohi da, eta ikusten da zergatik, hemendik oso argi ikusten da futbola, eta oso berrez, gero hor zelaira jaiztezarenean aldatu egiten da asuntua. Alboko sakea Realaren alde ez du jakin izan aprobetxatzen, eta baloia itxi du orain Paredesek Padillarentzat, Padillak luze, gora hor lehiara Jon Mikel Aramburu irabazi, baina Atletikek gordeko du baloia, ez Jon Martinek berreskuratu du, Realak baretu egin behar du jokaldi hau eta hori zebera egiten du Gedesek, Marrerori 50 metroko pasea bialdiz. Iñaki Williams desesperatzen ari da ikusi baloi hori izan da Berengerrek aldu genean, eskuekin kexatu egin du. Bai, badakigu. Kontuz hor, Gorrotxak baloi oso arriskutsua jokatu du eta zorionez eramatea lortu du. Garri atera du orain baloia
Sergio Gomezek Barrenerentzat, Barrene bat batekoan Bibianen kontra, Barrene joan eginda, Solerre jasoko du area ertzean baloia. Solerre Mikel Oyartzabalentzat, Oyarzabal area barruan, atzean utzi du Aranbururentzat, berriz Oyartzabalentzat barrura, erdirak eta bilatu du oso ona da bigarren zutoinera. Eta Bibianek atera du baloia kornerera, joango da. Laugarren kornerra Realarentzat, horrek baizuela pozoia, Mikel Oyarzabalen erdiraketa horrek. Eta momentu honetan, Realak Atletiken pase bikoitzak egin ditu, horrek ere asko esateko. Eta batez ere, orain arte behintzat gehiago zapaldu du aurkariaren area. Garrantzitsua dela. Sergio Gomezek jarriko du orain kornerra, Solerrek motzean eskatuko du, Barren ere hortik dabil, Solerre baloia motzean bi batekoa area barrura Sergio Gomezek eta kanporatzea lortu du Atletikek. Hortxe kontuz, Erasoa izango da Atletikentzat, lau baten aurka, Sanzetek ondo gorde du baloia eta Iñaki Williamsekin ikutu du. Ezkerre galean, Barrenek baloia berreskuratu. Ea zer adierazten duen epaileak, falta adierazten du Atletiken alde zelai erdian. Sergio Gomez durrean geratu, ez dakit zuze ondan Atletiken area barruan, txutuziko dugu. Irudienez, Sergio Gomez aldaratze horretara lehenago heldu da, eta horren ostean ez dakigu zapaldu edo egin dioten, baina lurrean geratu da, zalantza hortxe geratuko da, ze errepikapena lehenago amaitu da. Mikel Aranburure jaurtiketa, Bai, Berengerrek orain zelai erdian, lan bikaina Jon Mikel Aranburuk, baina hala ere Atletikentzat bale jabetza. Guruzeta eskerregal honetan, Juri zen markatu. Laporte antzat txistua baitaren bultzada, Txistuak orain Atletikentzat, Jon Martin goitik, ezinbesteko jokalaria Realaren defentsa horretan goiko baloi guzti horiek lehiatzeko eta gehienak irabazteko. Ia ordu erdia da, aurrera doa partidua, huts eta hutsekoarekin. Txiko dugu horrela jarraitzen duen urrengoko minutuetan, edo ez, albiste ona izango litzateke behintzat Realarentzat. Iñaki Williams ez da ulertu orain, baina hala ere falta atera du zelai erdian beste falta bat Atletiken alde. Eta Figueroa barkatu, Soto Gradok oraindik txartel bakarrarekin jarraitzen du, Paredesek ikusi du txartel hori, eta Realeko inork ez du ikusi oraindik. Momentuz, badirudi Reala aurretik doala, behintzat zentzazioa ikusita, ikusiko zenbat irauten honek, baina momentuz kazetari independenteak aipatu da bezala, hasiera ilusionatu egin dela, Atletiko oso ondo atera baita, baina gero berriro ere, aurreko partietako zentzazo horiek bueltatu dira. Bai, dirudienez Atletikek azken aldia behintzat pixka bat bulkadaka funtzionatzen du kontuz orain baloi hori, luze joan zaio Sergio Gomezi, baina buruarekin Marrerorentzat. Esaten ari nintzen Atletikek dirudienez pixka bat bulkadaka funtzionatzen du azken aldi honetan, oso ondo hasten da partiduetan, batez ere San Mamesen, Eltxeren aurka adibidez oso lehen minutu onak egin zituen, gaur ere anoetan horrela izan da, gero pixka bat jokoa baretzen dira, baloi oso arriskutsua galdu du Jon Mikel Aranburuk, eta aukera izan daiteke Atletikentzat Sanzetek baloia gorde, hor oso ona da Nafarra, baina baloia galdu, ez da helduko, baloia berreskuratzera Reala, Berenger area ertzean, Jurirentzat baloia, Jurik plakazea egin dio Realeko jokalarien bati, baina orain kornerra izango da Atletikentzat, bigarren kornerra kanpoko taldearentzat ikusi dugu hor, Jon Mikel Aranburuk baloi oso arriskutsu bat galdu duela, eta Realaren baloia ateratzeko era honek edo modu honek arrisku hori du, ez? Azkenian baloia atzetik ateratzeak arrisku horiek ekartzen ditu. Motzean atera du orain Atletikek bi eta batekoa, Berengerrek jarriko du area barruan baloi hori, kanporatu egin du baina aldaratzea Jauregizarri jauzi zaio eta ez da iritsi kontrolera, beraz, ateko sakea izango da, Unai Marrerorentzat. Lehenengo zatiko bi eren jada eginda, 15 minutu falta atzen aldirako.
Aipatu ez dakit asistentzia zenbaten egongo da, baina 50.000 nik uste nahiko gertu ondo dala, Bai, esan dugu lehen, uste dute errekorra Paris Saint-Germainen aurka izan zela. Eta meretzi. 39.396 ikuslerekin, eta gaurkoan, anoetan ikusleria hori gainditu ez bada, oso hurbil egongo da, hemendik, adibidez, Aitor Zabaleta maila bete ikusten da. Soto Grado, ja, lehenengo atentzio toke eman dio Marrori, denbora gatziarren. Bueno, Ikusten nahiko ez dela, bai. horrelakoak realari gertatzen zaizkio sarritan, Gaztogo ipatu, baina Bibian eskuin lateralean finkotiko dela dirudi, bai, hasieran 11koa ikusi dugunean horixe pentsatu du, gero, bueno, eztabaida pixka bat sortu da, ze posteko lerro bat ere posiblea zen, baina noski, ez zegoen inor bandan jokatzeko ekimenarekin, orduan, Bai, edo behintzat ezaugarriekin. hori da, eta beraz ikusiko dugu Bibian eskuin lateral horretan, gogoratu behar da bere alboko jokalariak Paredesek txartel horia daukala, ikusiko dugu Atletiken lehenengotariko aldaketak hortik iristen diren. Baloia berreskuratu du orain Gorrotxategik Solerrekin, eta honek guztiz aldatu du Guedesentzat Juri helduko da baloi horretara, buruz alboko sakea, ataratzo orain presaka baloiaren bila, eta azkar atera du Guedesek. Mataratzoren gatik izango balitz ere zelaira sartuko litzateke. Bai. Ez dakigu jokalari moduan non jarriko genuen, edo ateko sakea orain atera du. Nik uste horrelari bezala, hor ez? Aurrelari, bai, pixka bat fisikoa ikusita eta bere ikurra. Hori da. Batelaro eta zazpi, batelaro eta zortzi pasada bata. Eta oso alto ikuste zaio beste jokalari ia guztien alboan. Aportek aterako orain ateko sakea, motzean ikoteko Padillarekin. Mina hartu Igor Zubeldiak Berengerekin izandako leian, epaileak jarraitzeko agindu du Guedesek baloi hori jaitsi dezakeen, ez Gorrotxak berreskuratu du, Gorrotxa horrez galdu, oso ondo Aranburu Guedesentzat eskuin egal honetan. Mikel Oyarzabal ere jauzi da, Oyarzabal egoetik Guedesentzat area barrura, Guedes, atera pasea, eta ez da heldu Solerren errematea, baina kornerra atera du Realak. Jokaldi arriskutsua, Guedesek espazioa apurtu, Mikel Oyarzabal bikain ikusi du Portugaldarra, eta ezin izan du amaitu Solerren jokaldia. Pena bat izan da, ze Barrene, bigarren doinan, bakarrik zeuan. Azkar atera du orain Realak kornerra, pixkat improvisatua dirudi, sorpresa zarrapotu du Turrientes. Gehiago dira orain Realekoak, baina jokaldia amaitu behar da, hor ezin da galdu hor. Ez dakit nor izan den galdu duena, Oyarzabal izan da, eta orain kontuz bat-batekoan geratuko da, baina bikain Gorrotxa, sekulako jokaldia baloia berreskuratzeko, eta orain gainera baloia garbi atera du Eibartarrak. Hasi jokaldi defentsi da Gorrotxa baloia berreskuratzeko, bakarrik geratzen zen Oian Sanzet atezainaren aurka, baina Eibartarra bizi da baloi hori berreskuratzeko. Hau da, nik uste Gorrotxaren gaitasunetako batez azkenengo gizona izan da, beti erabaki onak hartzen dituela. Orain Reala baloia Atletiken arean ikutzen, arean ez, zelaian barkatu, baloi luzeak Guedesek Barrenerentzat, Barrenek paparrarekin, bularrarekin jaitsi du, eta orain barneko postu horietan sartu da Guedes, zerbait desberdinaren bila, ikusi dezakegu Mikel Oyarzabal eskuinagal honetan, eta bera galdu du baloia. Ez da ohikoa, Mikel Oyarzabalek horrelako baloiak galtzea, baina oraingo honetan galdu du eta oso arriskutsua zen. Azkenean arrisku handia hartu du Oyarzabalek eta susteko horretan baloia galdu du. Realaren sorterako, ez du ezertan amaitu, baina konklusibili beharko da. Bai, orain entendimendu falta egon da hor Sergio Gómezen eta Barrenenen artean, eta alboko sake izango da Atletikentzat. Bibianek aterako du Williams baloi honen atzetik, baina lasai asko kontrolatu du
Jon Martinek Zubeldia bere postura itzuliko da eta baloia ateratzen saiatuko da orain Reala Turrientesen bidez. Arazo batean sartu da orain Barrene, baina alboko sakea atera du eta berriz ere baloia Sergio Gometen eskuetara. 10 minutu eskaz geratzen dira atxeden aldira joateko eta oraingoz markagailua huts eta huts mantentzen da, kontu zorrarea barruan Reala baloia irteten saiatuz, luze jokatu behar izan du Zubeldiak eta baloia Atletikek bereskuratu du, baina pase hori ezerezean geratu da, kontrarazioa Realaren partetik, Mikel Oyarzabal barrura, Oyarzabal baloia jarri! Txirrista egin du Barrenek eta orain kontuz lesio larria dirudi Padillaren belauna edo ez dakit zer den, baina itxura eskasa dauka horrek. Realak bide honetan izan du bat eta hutsekoa, Barrenek irrista egin du momentu txarrenean eta orain Unai Simone atera da berotzera, ze Padillaren lesionek ez dauka itxura honetan. Ikusi hau nola lurrera bota momentuan belaunera eruan duan berez. Ikusiko errepikapena, Pasia Oyarzabal Jokoz kanpo izan zitekeen, baina hala ere baloi horretarak deseldu, area barruan atzera pasea. Eta nik uste tokia hortz izan dela hemen, Solerrek baloi hori ikutu, nik uste dut Paredesegin izan dela, ez? Paredesekin txoke horretan izan daiteke, edo agian baloiaren bila joan denean, ez dirudi, ez egin duenik, kolpea dirudi eta eskerrak, itxura txarra zeutan, Belaunera bota ditu eskuak eta... Askotan Oyarzabal ikusten dugu lurretik, ze takitakoen kontua dala eta ez dala irristatu egiten da beti. Eta kasu honetan, Barren ere irristatu da, eta horrek ekiden dio baloi hori ez iritsi izana. Kazetari independenteak galdetzen digu ea Marrerok zer daukan, aurpegian uste dut Marrero Tolosako inauterietan dagoela oraindik eta gaurkoan horrela etortzea erabaki duela. Superoia izango da gaurkoan ere, horregatik du, ez? Bueno, espero dugu gaurkoan Marrero ez izatea superheroia, ze hori seinale txarra izango dut. Baina, bueno, superheroia bada, horrek esan nahi du amaiera on bat dagoela. Ez, baina Marrerok lesio garrantzitsu bat izan zuen entrenamendu saio batean, orain dela aste batzuk, kirofanotik pasatu zen eta maskara horrekin jokatu behar du, aminik ezartzeko edozein lehietan, edozein irteeretan, ez? Orain Turrientesek baloia, Turrienteseri falta egin diote, baina epaiak ez doa dirazi, orain bai. Falta dirazi du epaiak, Realak aterako du baloi hori. Mentuz badiru ideen ontu dala. Eta posten gara, Seinale hona da, ze azken partiduetan konexioarekin ez du sorterik izan. Eta orain Realak aterako du baloia atzetik, Jon Martinek Aranbururentzat, ez da, portatilarekin pixkat gure pista mugatu egiten da, baina hala ere ikusi dezakegu arazori gabe. Orain arriskuak hartzen, gorrotxa. Nola jauzten da Oyarzabal, baloia hartzeko esporekin, Bai, eta noski, geizten den aldi bakoitzean ez aio baloia heltzen, baina mugimendu horrek eragiten dituen beste mugimenduak hor dago gakoa, ez? Gorrotxak orain baloia galdu du Williamsen aurrean eta Atletik baretzen saiatzen pixka bat. Berenguer da orain baloia daukana, Juri eskerregalean, Juri Gedesen aurrean, Oyarzabal ere hurbildu da, Berenguerrekin ukitu eta honek atzera Laporterentzat ez du argi ikusi eta Jauregizarrek hartuko du baloia zelai erdian, beste aldetik saiatuko da Atletik, Sanzetek atzera berriz, Ilukia osatu orain Atletik zelai erdi horretan, Buruzetak jasoko du baloia, Buruzetak oso arriskutsua da horrelako jokaldietan, batez ere bizkarrez hartzen duenean eta buelta eman dezakenean, area ertzean Atletik, area barrura baloi hori, Marrerok ez du ikutu. Ez dira ulertu. Ateko sakea izango da Realarentzat. Zalantzak izan ditu Marrerok jokaldi horretan, ez dakigu komunikazio falta izan den Jon Martinekin kasu honetan, ez ikutu du, ez? Edo ez? Adiri baietz, ez?
Bai, Marrerok ikutu du, Nire ustez, kornera izan behar litzateke. baloia ikutu du Marrero, baina garantzitsuena ezer esan geratu dela jokaldi hori, Eta baina hor arriskua sortzen Atletik, batez ere barrutik. eta Guruzetarekin, erdiraketa horietan nola Guruzetak, ezaugarri onak dituen, altuera eta jaurteketa gona buruz, min handia egiteko. Ikusi dugu oraingo honetan, ondo kargatu duela area Atletikek, zehetzen Guruzeta bakarrik, baizik eta beste jokalari pare bat ere bazegoela horre tartean, Jokoskanpo orain Gedesek, baina bai, horrelako jokaldiak arriskutsuak izango dira, eta biltzen diren bakoitzan puntu zibili beharko da Reala. 5 minututxo, lehenengo zatiko momentu erabakigarriena. Bibiano orain baloia ateratzen saiatuz, Gedes ere presiora, ikusten dugu orain, etzen Gedes Oiarzabaltzen, orain alde honetan mugatu du Realak Atletiken jokoa, Brintesek baloia berreskuratu, baina Atletikek eramango du. Pinponean ari dira orain, Sanzetek argituko du jokaldi hori, eskuminera bidaliz Iñaki Williamsi arriskua sortu bezake orain, ganako jokalariak, erdirak eta jarri du, luze joan zaio, eta ateko sakea dirudi, baina epaiak jarraitzeko agindu ez dira ulertu orain Aranburu eta Gedes, kontu jokaldi arriskutsua, baina Berengeren jaurtik eta Marreroren eskuetara joan da. Eta Oiartzabaleek lasaitasun eskatzen, Bai, hor ikusi dugu, ez dakit urduritasunaren eraginez edo komunikazio falta edo bueno, partiduaren momentuak ere prezipitazio horretara eraman du Aranburu eta baloia galdu du, baloia galdu behar ez duen toki batean. Ez dakitzen bat errekuperaketa egin dituen Torrotxa, baina bostetik edo zeitik gertu ongo dira. Ez da partidu bakarra gainera, hor partiduro egiten du, kontuz orain Jon Martin arriskoa agertzen hor baloia askatzeko momentuan. Sergio Gómez baloia askatzen ari da bakarrik, baina baloia jada urruti dago. Eta orain luze bilatzen zuen Gedesek Kurrientesen karrera, baina ez du karrera hori segi, baloia luze joan baitzaio Portugaldarrari. Barrene Bipiani salto eginez presiora, Sergio Gómezek ez du ondo kanporatu baloi hori, orain Williamsek jasoko du, Atletik eskuine galean, Williams area ertzean, Williamsek erregatea saiatu, baina ezin izan da joan, eta orain Barrene garbi atera du baloia, Solorrekin pareta egin, eta orain baloi oso tontoa galdu du. Ez ere Iñaki Williams eta Berenguer bi jokalariak oso askarrak dira, orduan bai Gedesen eta bai Barrenen laguntza, eskertzeko izango da. Luze orain Juriren baloia, ez da joan baloi hori eta epaileak esan du kornerra izango dela Atletikentzat, gure perspektibatik ez dago joan egin dela, baina epaileak alaxe adierazi du, epailearen laguntzaileak kornerra izango da Atletikentzat. Ez dirudi baloi guztia ateratzen denik, baina epailearen laguntzaileak gu baino pista hobea izango du seguru. Eta kornerra izango da berriz ere Atletikentzat. Da azkenengo minutua, azkenengo minutuan sartuko gara. Atletikek erdirak eta area barruan kanporatu egin du berriz ere Jon Martinek, baina aldaratzea Berengerrentzat izango da. Berengerrek takoiarekin Jaure Gizarrentzat, honek area barrura. Baloi hori hilda geratu da area barruan, Santete jaurtik eta zeukan, baina huts egin du, eta Marrero atez ateratu du. Ez da kapaz izan Sanzet baloi hori jaurtitzeko, baina eskerrak bakarrik zuen baloi hori aina txikiaren ertzean, eta ez dut nahi pentsau, zer gertatuko litzateke baloi hori ondo norteko balu. Bai, orain azkeneko minutuetan, Atletikek aurrera pauso bat eman du, eta pare bat aldiz hurbildu da Marreroren atera. Realari pixka bat urduritasun puntua sartu zaio. Ikusiko dugu baretzea lortzen duen jokoa, gaizki emandako pase horiek zuzentzen dituen bigarren zatirako, ze hor dago partiduaren eta kanporaketaren aukeren zati handi bat. Partidua zure erritmora mantentzea eta zure zonara eramatea. Ongi hor Jon Martin Guruzetari aurreratzen, orain Lasartearrak baloia galdu du, bueltatu zaite zure tokira mesedez,
Ongi atera du orain baloi arrebok. Minutu bateko. Bilian entzat ukitu du. Eta Bilianek luze area honetan Iñaki Williams entzat. Banda saldatu da orain. Juri dauka baloia, Juri barrutik Williamsekin, kontu zor, kanporatu baloi hori. Gorrotxa kanporatu du eta Atletikek bere eskuratu ziztu bizian. Batez ere Realak, eta gero ikusiko estadistiketan, den kontu zor, Atletikek galdu orain baloia eta Realak kontraerasora irten daiteke. Mikel Oyarzabala eskeratik, Oyarzabala barrura, bigarren zutonean Gerezia aiatu zaio barria, Gerez barrura! Alboko zarela bidali du jaurtiketa, eta kornerra izango da Realarentzat. Lehenengo zatiko azkeneko jokaldia, alde behintzat ikusiko duea zehuzea atera daiteken, baina Realak izugarrizko etekina ateratzen ari da presio handi altu horren ondorioz. Bai, orain ikusi dugu Atletikek zelai erdian baloi arriskutsu bat galdu duela, eta kornerrean amaitu da Realak bere oinetan edo bere eskuetan izango du Azkeneko aukera. azkeneko aukera, edo ez dakigu zenbait gehitu duen epaiak. Minutu Minutu bakarra, bat, eta jada beteta dago, baloi hori area barrura aldaratzea, jokaldi amaitu behar du Realak, jaurti! Gorrotxaren jaurtiketak gora, eta Padillak Atletik aterako du ez, atxeden aldia adierazi du epaileak, deskantzu anoetan, huts eta huts, momentuz, eta errepikatzen dut momentuz, Reala finalean egongo litzateke. Lehenengo zati ona, nik uste Reala atera behar zan bezala atera dela. Nik uste jokaren protagonista izan dela, ikusiko bigarren zatirako, eta garantzitxo izan da nik uste emaitza mantentzia atxeden aldira, ze atxeden aldian 15 minutu daude entrenatzaileek euren jokalarekin hitz egiteko, azkenian bigarren zati honetan zein aukera dituzten ikusteko, eta nik uste helburu nagusia lehenengo zatirako behintzat emaitza mantentzia lortu dela. Lehenengo pausoa emanda dago orduan, egia esan behar da, Atletik hobeto sartu da partidura, lehenengo 10 minutua beraienak izan dira, baina Realak aurrera pauso bat eman eta 2-3-4 aukera sortzea lortu ditu, batez ere Padillaren areara hurbiltzea eta jaurtitzea, garrantzitsua jokaldiak amaitzea, 4 edo 5 korner atera ditu eta azkeneko minutuan ere aukera hori izan du bat eta hutsekoa jartzeko markagailuan. Hau pasamo. Lasa, asko behatzen data. Baina, bueno, ikusiko dugu bigarren zati honetan zer aldatzen duen Realak, zer aldatzen duen Atletikek. Bai, batez ere nik uste, ikusiko dugula Atletik oso agresibo bat, markagailuan Atletik daude, eta golaren bila atera beharko dira lehenengo minutuin. Orduan, nik uste 2 edo 3 linea aurratuko dituela Atletiken, seguro. Bai, Atletikek hil alabiziko partidua zuen hasieran, eta orain bigarren zati hasieran 45 minutu ditu gutxienez aurretik markagailua berdintzeko kanporaketan, eta Sevillan egon ahal izateko horrek zer eragiten du? Edo aldaketak egingo dituela, edo pare bat pause emango dituela aurrera eta guztiarekin erasotuko duela, horrek eragiten du ere espazioa utzi ditzakela atzean Atletikek, baina ikusiko dugu zer gertatzen den. Eta hor, igual aldaketetan egongo da gakoa, ez? Nik uste atzenaldian ez dugula aldaketarik ikusiko, behintzat Realaren partetik, Atletiken partetik ez dakit aldaketaren bat egongo den, ze ikusiko ze jokalari dituan. Galarreta dago, Mikel Vesga dago, Shelton, Robert Navarro. Aurrian ikuste Atletik zoan dinamita guztia sartuko ala. Olin bat egitu. Baina nik uste dut bigarren zati honetan Robert Navarro ikusiko dugula partidua horrela jarraitzen badu batez ere. Nik uste dut Galarretak atzo entrenatu bazuen eta gaur 10-15 minutu jokatzeko baldin badago, ze gogoratu behar da Sorbaldako arazo bat dela. Nik uste dut sartuko duela, Galarretarekin Atletik goitik bera aldatzen da. Eta ikusiko dugu zerbait desberdina proposatzen duen Valverderen taldeak. Horraren aldetik, Matarazzoren erabakia, erabaki gara izan doa, ez? Ikusiko bea aldaketak atzean egongo diren egoten diranean, aurrian, horre erabaki hartu ipia dozu. Aurrera joan, erasora joan, edo minutu gitxi falta direla ikusita, atzeran sartu. Noski, igual logikak esaten digu, markagailua horrela egon da, oraindik aurrean joan da
kanporaketan Pablo Marin bezalako jokalari bat Lehiakorra, ez? zelairatzea, edo Jangel Herrera bezalako jokalari bat zelairatzea aukera ona izango litzatekeela, baina bestalde horrek ere eragiten du Realak vertikaltasuna galtzea, Realak erasorako almen hori galtzea, eta horrek alde egin beharrenean kontra egiten dizu. Lucas Uziz dago, horri Oskarson dago, Zakarian dago, azkenean ikuste Reala tono fisiko, baina baita ere jokalari garrantzitsuekin iritsi dela partida hontara, eta hori izan dela garrantzitsuena ez. Ointxe zuk aipatu zuen bezala, defentzan Endeke iso sartzeko aukera du, bestalde batetik aurrera egiteko ere aukera du. Orduan, baliabideak daude, ointxe kudeatu egin behar dira, eta nik uste mataratzen erabakiak, orokorrean nik uste ordezkapenekin onak izan direla, osea, que gaurkoan ere ez dut gitxi espero. Noski, Mataratzuk baditu aukerak erabaki ahal izateko. Hori alde batetik ona da, zure baliabideak biderkatu egiten dira, baina bestalde, entrenatzailearen erabakiaren esku geratzen da, partiduan gertatuko dena edo gertatu daitekena, ez? Orduan, Realak hori kudeatzen jakin behar du, jokalariek azken minutu hauen kudeaketa emozional hori ere ondo eraman beharko dute Sevillan egon nahi badute, eta gutxi geratzen dela dirudien arren, oraindik bigarren zati osoa geratzen da, eta espero dugu bigarren zatian partidua amaitzea. Momentuz, lehenengo zatriko titularra, Kartuja, 45 minututara. Tranqui. Kartuja 45 minututara, hori horrela da, markagailua oraingoz gure alde dago, ez da gertatu lehenengo zati honetan, beraz denak berdin jarraitzen du. Xabat Alberdik, esaten digu haupa mutilak, goazen Real, haupa Xabat. Zentzazuena nik uste lehenengo zati honek pozik utzi gaituela, Bai, nik uste dut ikusi dugula Realak mina egin diezaiokela Atletiki, eta hori kontra erasotan batez ere ikusi dugu. Nabarmena da, Gedesek Realaren aukerak hor erasoan biderkatu egiten dituela, Mikel Oyarzabal ere oso zaila dela detektatzeko zelaian, eta Realak horrela jarraitzen badu behintzat, mina egiten jarraituko du, ez dakit golen bat sartzen edo ez, baina mina egiten behintzat bai. Mi esker beste egin ere, zuzenekoa gurekin jarraitzen ari zareten hoi, Realaren partidu historikoa izan daitekena gurekin jarraitzen ari zareten hoi, gaur hemen egotea, ohore bat baldin bada ere, guretzat, asko da, hau kontatu ahal izatea. Nik uste harreratik bizi duguna izugarrizkoa izan dela. Betatzen nuen emozionatu izia. Oraindik ez, oraindik ez. Falta dia, Xon, ez gaitezen hasi. Oraindik ez. Aldian. Ez, baina benetan placer bada, eta aukera hauek izatia, nik uste hori dela. De hecho, indola urte bat hasi genuen proiektua, eta ez nuela sekula imaginatzen, behintzat urte bateko epian, hemen egotia. Nik uste dut gainera, abenduan edo azaroan esan da, hemen egongo ginela kopako finalerdi batzuk komentatzen, ikusita taldean nola zegoen garai horretan. Hori ere, eski. Zinez gaitzagoa egiten zait, baina horrela da, bizitza horrela da futbola batez ere. Da ze polita den futbola, Ze polita gauzak ondo bateratzen direnean. Dana eman eta dana kendu, Hori da, eta horrekin jokatu behar du, 45 minutu hauetan, Realak. Bueno, 5 minututxo bigarren zatia azteko, ikusteko dago, zeretatzeak. Erotasuna sartzen daukate, igartzen du. Bai.
Mutrikuko sokatira taldea. Ezagune bat izango duzu horrexon, Segurazki. Nire bi lagunek egite zuten sokatiran, orain ja ez dut uste jarraitzen duteni, baina jarraitzen baldin badute hor egongo dira. Kirol zaila sokatira, Ez zait batera erresa iruditzen. Sakrifikatua, pisua gora, pisua bera, eskuetan mina, oso zaila eta oso gogorra batez ere. Herri kirolak bueltatu behar dira, Nik uste txikitan ikastolan eta lantzen genituela, baina ez dakit ontsi ikastoletan lantzen direna, Nik esango nuke azkeneko aldiz herri kirolak egin nituena institutuan esan zen agian. Lokotx bilketa eta Bai. mitikoa, Horren mitikoa dira. Hau dirudi Antoni Daimielen atzeraldiko elkarrizketa, Dialogoak. Diálogo de besugos. Bai. Nik uste dut, jendea ez dela ohartzen zenbateraino nekatu dezakeen denbora guztia hizketan egoteak. Bai, momentu zauen datzu dugu, Bata kantatu guanen edo gure da bihar duanian, baina ez darria ja... Ahotsa, ez da nabari egiten da. Gainera, nola ez daukagun eskuko mikrofonoa. Horrek ere esfortzu pizkat gehiago itxiak. Hori da. Egiten du. Baina, bueno, olaiko atxeen adia, pixka barrikuko dute. Ez da sortirik egon, ez da zarantzarik Mutrikuko jendea gogorra dela eta ez duela errazi ipiniko, Eta gero zer, Sean? Gero Gerokoak. Guztia aldatu daiteke momentu batetik bestera. Agian ez darrirako freskagarrien bat hartu beharko dugu. Goizegia oraindik hori Agian izateko. ez dakit ona izango den, Ez darrirako justu, izotzak. Izotzak txarra dira. Zirikuarra galdu egin dute, Sean? Nik uste Zirikuarra galdu. Zuen geneta galtzaile ezaugarria duzuela, Mutrikuko taldea galtzen badu gaur eta Realak irabazten badu pozik jagonen txera espentza, Baina, nik uste truke hona dela. Pero aguantamos minutu. Uritasuna igotzen. Nik uste dut partidua martxan dagoenean ez zarela kontziente minutuak aurrera egiten dutela eta gero eta hurbilago dagoela. Baina atxeen aldia dutzen denean eta tentxo guzti hori zeuzten denean konektatu egiten duzu realitatearekin eta Nik uste eta zaila da hori eramatea, Realako noren bila joan behar dela, Eta hutxekoa izan ezkero nik uste asko errezten goala bigarren zatiko planteamentua, baina lehenengo 10 minutan gola jaso ezkero gauza asko komplikatu daitezke. Bai, gola jasotzea 60. minutuan izan, 70. edo 80. Ez da albiste hona izango Realarentzat, baina oraindik behintzat abantailari eustea lortu dio. Eta ikusiko dugu nola hasten den bigarren zati hau. Edo zein zalantza, edo zer gauza txata irekia dakago, Ez izan lotxatia. Argazki polita, Ondo ikusten da. Memoriarako argazkia. Bultzada fondoan, tifoarekin.
bat, irabazi edo galdu, zurekin. Ez zait joaten berotasuna horretutzetik, Hor ikusten dugu horri Oskarson berotzen, ez dakigu jokatzeko moduan egongo den edo ez. Landian. Aukeraren bat izango dugu hor gola saltzeko. Ikuste dut, ipuinaren azken bigarren horri perfektua izango litzatekela. Baina, Egisa da, dut atzo, entrenatu zoala bigarrengo lehenengo aldiz, minuta egon eta guztian. Orduan, ez dakigu ritmoa izango den ala ez, 15 minutu jokatzeko. Egisa da, bigarren zatian atera eskero, eta luzapen hipotetiko bat aurrian eukita, ideia ona den, benetan prestuz baldin badago gainera. eske hor balantzan jarri behar du Matarazzok eta Realak arriskatzeko momenturen bat heltzen bada, ze puntitaraino arriskatzea komeni da. Hau da, 80. minutuan bat eta bat joatea, edo 120. minutuan bat eta bat joatea ez da berdinaz. Orduan ikusiko dugu hori nola... Eta ikusiko dugu Barrene zenbagarren minutu uraino moden prezio katzeko. Bai, nik uste dut, nik ere ikusi dut, konektatuta, entxufatuta eta garrantzitsua izan hori da, Barrenek lehenengo minutu horietan konfiantza lortzea eta benetan partidura konektatuta hastea. Eta honarekin jo dut, aia. Bueno, bigarren zatia hastear da, Atletikeko jokalariak zelaira irteten ari dira gutxinaka, eta beste storitxo bat igotzeko momentua da. Gogorarazteko, ez? Gogorarazteko, Momentu erabakigarria. abian gaudela, eta gurekin bizi dezakezuela finalerdi honen azkeneko minutuak. Zortzi aurkiketan analaren lehen zatian, 3 Atletik entzat, bi kasuetan, bana, atera, 3 zoinen artean. Bai, Realak atera gutxi bota du, baina bota duenean mintzat arriskua sortu. Eta mapa ikusten badozu, zuek ezin dozu ikusi, baina mapa ikusten badozu, danak, iaia ari hartzian, edo ari Bai. barruan. Bueno, arbitro momentuz gustatzen ari zait, Jokatzen uste du, ez dugu... Azkar esan duzu hori. Gainera bastante nuela audio hori entzuten, hemen anoetan. Bai, gure infantziako audioetako bat, segurazki. Pirrisita protxekin batera. Bai. Hasi da bigarren zatia anoetan. Eso, Hasi da berriz ere, markagailua martxan. Huele maiozu 3 segundo aurrero. Oso ondo konfiguratuta Markel, Neuralizazioa topera dago. eta Realak abian jarri du jada jokoa. Jokoarekin jaso duen baloi hori... Atletikek berreskuratu Sergio Gomezek bularrarekin Oiartzabalentzat, Sergio Gomezek aurrera egingo du, ez du baloia galdu. Momentuz ez dirudi aldaketarik egon denik, Ez orain ez da egon, baloia galdu du orain Realak, Regoren oinetan berriz ere Laport, Eta zela Josuak abisatu dio jartzabaleri, bai, William Freinazola. Laportek Sanzetentzat, Ui, Berenguer, Jon Mikel Aranbururen marka gainetik kenduz, Aranburuk ez du faltarik egin, ez du adierazi behintzat epaileak eta alboko sake izango da Realarentzat. kontu handia izan barko du Aranburu kasu horietan, ze Berenguer txisparekin dago gaurkoan. Bai, Berenguer ere Raio Vallecanoren aurka lesio horretatik bueltatu zen, eta gaur 11koan ikusi dugu, esan zuen berak, forma oso azkar hartzen duen jokalari horietako bat da, eta igartzen da, Santetek orain korpoarekin utzi du baloi hori, baina galdu egin du, Barrenek berreskuratu, Barrenek baloi hori galdu egingo du, baina alboko sakea Realarentzat izango da.
Bueno, lehenengo beti bezala, lehenengo 10 minutuak oso garrantzitsuak. Bai. Sergio Gomezek Zubeldiarekin ukitu du baloia, honek Tapalia. Marrerorentzat, eta Marrerok luze jokatuko du. Arriskutsu baloi hori, baina ondo utzi du, orain oina nahikotxo altxatu du errekuteko jokalariak eta txartel horia izan da. Ez. Ez dio erakutsi txartel horia, arriskutsua. Bai, esku altxatu duen ez epaileak, Uste du txartel hori atera. itxura txarra zeukan kasun. Eta bazeukan, Eta hor bigarren txartel horia ikustea jokatu Paredesek. Pena handiegia izango litzatekeela, ze azkenean ez da kontakturik, baina ikutu ezkero... Ea, partekatu dezakegun berriz ere esteka. Jendea zuzenekora sartzeko barkatu. Eta berriz ere. Realak baloia galdu du orain Gorrotxategik. Falta atera du Williamsek, ondo egina Sergio Gomezek, zer Realak baloi hori galdu du, eta zelai erdian jokaldia moztea lortu du. Kaso horretan Iñaki Williamsek baloia jaso du, bizkarrez graneko ateari, baina baloi hori aurpegi zeman ezkero, buelta eman ezkero, metro asko ditu Williamsek egiteko, eta ez da jokalari hortxe falta kontuz, bai. Eta jokalari nahiko eskarra da, Bai. ez da motena. Ikusi dugu berriz ere, Atletikek eskerregal horretatik arriskua sortu duela, Berengerrek oinetan jaso du baloi hori, eta Jurik kasu honetan espaziora apurtu du, falta atera du oso ongi Gedes defentsa lanetan. Baina nor aterako duen Matarazzo, beroketarik egitera, Bai, gainera ikusi dugu Matarazzoren garai berri honetan, jokalariak irten eta sartu egiten dira aukitik batez ere lehenengo zatian, gero bigarrenean ere ja agian zelairatu nahi dituen jokalariak ateratzen dituela berotzera, orduan ikusiko dugu zeintzuk diren ordoazenak. Zuk ni baino pista hobea daukazu, beraz, uste dut, Hemen nahiko urruti gaude, esan dezakezula. Berraiz, esan nuke bat dela. Bat Marin, besti... Oskarson eta Marin. Bai, nik uste dut baetz. Hiru. Lehenengoa Marin, bigarrena Jangel eta hirugarrena Oskarson. Ja. Marrerok luze orain, ez du bezer jakin nahi baloiaz. Bibianek ondo hartu dio aurre orain Barreneri eta baloiarekin irtetea lortu du. Kontuz orain eraso arriskutsua Aleziren alde. Defentsako lanetan oso ondo. Eta ateko zaten izango da Realarentzat berez berriz ere. Juriren banda horretan lagunduz eta ezinbestekoa izango da laguntza hori, ze ikusi dugu lehenengo minutu hauetan hegal horretatik arriskua heldu daitekeela. Zer gau, Zakaria, Sitz, Marin, Jangel eta Horri Oskarson. Beraz, guk esan dituen hirurak baziren, eta Zakarian eta dira. Eitu zaile horiei. Marrerok luze aterako du orain atetik sakea. Zelaiaren eskuinegal honetan batu dira jokalari gehienak, gora Mikel Oiartzabalek baloia ikutu eta Barrenek jaso, baina Jaure Gizarrek berreskuratu du. Jaure Gizarrek ondo jokatu du Santzetekin, Gorrotxa txakurra moduan Krauske egiteko prest, baina falta adierazi du epaileak eta baloia Atletikentzat izango da. Poderio fisiko duen Santzetek eta baita zelako trebetasunak ekin, Baloia eusteko, Jokaldi horietan batez ere gorputzarekin defendatzeko. Bai. Hori da, Naparraren arriskua. Bibianen pasea ez da guztiz ona izan, baina Jaure Gizar heldu egin da, Solerren presioaren eta kontuz, Sergio Gomezen bizkarrera baloi hori. Rebatea Williamsek barruruz eta Sergio Gomez guztuan heldu da baloi hori kornerera bidaltzeko. Jokaldi arriskutsua orain Atletiken partetik, eskuinagal honetatik ikusi dugu Sergio Gomezen bizkarrak ere zerbait sufritu dezakeela. Momentuz lehenengo zatiko gidoi berbera, Bai, Reala gutxi hurbiltzen Padillaren atera eta Atletik protagonista, bai. Ikusiko dugu orain Berengerrek eskuinarekin aterako duen korner hori. Baloia area barrura, area txikira berriz ere Jon Martínez kanporatu du.
Hor orain presioan Reala, baina baloi hori eramatea lortu du Jauregi Zarrek, kontu erdiraketa horrekin Atletikeko bi jokalari heldu ziren. Realaren bizkarrera, baina Marrerok baloi hori eskuetan jasotzea lortu du, eta kapitainak Markelek esan duen modura lasaitasuna eskatu du. Kapitainak eskatzen baldin badu, kasu egin. Baloia zuzenean Atletiken aulkira. Aipatzeko da Vivianen papera, lateral bezala, ez dugu askotan ikusi posizio horretan, eta benetan nik uste ez dagoela bat ere gaizkitzen, Ez, gainera, Barrene dauka aurrean, agian, abiaduran ez dakit, baina trebetasun horrekin teknikoki joan altzaion jokalaria da, baina ikusten ari gara, orain arte nagusi izan dela Vivian. Padillaren hanketan orain baloia. Padillak zalantza izan du barkatu, eta luze jokatuko du. Williamsen bila, Berengerrek jausi egin du, eta Zubeldiak ezin izan du baloi hori kanporatu. Regok orain, Regok Jauregi Zarrekin honek atzera. Paredesek Vivianek joko aldatu nahi du, eta Santet bilatu erdiko zona horietan. Jurik Berengerri, eskerre galetik berriz ere Atletik, hor dago mina egiteko lekua. Berengerrek bi aldiz pentsatu eta Paredesekin ikutu du orain erdikuk sartzen saiatzen ari da kanpoko taldea. Williamsek jaso du baloia eskuine galean, Berengerrarea barrura. Berengerrek atzera pasea, baina falta pitatu du epaileak, Turrientes lurrera erori dela zirudien, baina Berengerrek bota du. Egian Marinen profileko jokalari bat arrezko da, ez? Bai Guedes eta bai Barren profileko jokalariak direla. Nik uste partidak, eskatu gara, kontrol pixkat, batez ere zelaien du honetan nagusi izatea. Nire beldurra da, lehen aipatu dudana. Marin bezalako jokalari bat zartuta, erasoko almen hori guztiz galtzea eta atzean sartzea. Nire beldurra hori da, ez dakit Mataratzok nola ikusiko duen, nik uste dut jende askok hori pentsatzen duela, baina Mataratzok erakutsi dugu aldaketa horietan, gauza ezberdinak probatu dituela orain arte, eta horregatik gara ausartzen ez esaten ere zein izango den aldaketa, ez? Atletik baloiarekin aurrera eginez. Orain, lehenengo minutu hauetan mentzat, baloiaren jabetza banatuta dago, edo lehenengo minutuetan, edo lehenengo zatian markatu baino, banatuago Padilla. Hoitxe esango dizut, Williamsen bila, Williamsek gorputarekin Sergio Gometen aurrean baloi hori eraman, buelta eman, eta pentsatzeko denpora nahikoa izan du, Berenger barruko zona horretatik, eskerrera zabaldu du baloia, Jurik erdiratu, Juriren erdiraketa pasatuta, Sergio Gomet iritsiko da baloi horretara, eta Guedesi heldu zaio orain baloia, Reala kontraerasora, Guedesek pausa pixka bat eman dio, Guedesek baloia eraman, eta txartel hori Jauregi Zarrentzat, eta alazen erakutziko dio Sotogradok ondo atera du falta hori Guedesek, eta txartel horia izango da Bermeoko erdilariarentzat. Bozetxoaren gatik galdetu dozu, eta ikusi dugunarekin bat datorrela ez, 72a Atletikek, 28 soilik Realak. Bueno, bi txartel Atletikentzat, momentuz, bat ere Realarentzat. Partidua ez da agresibo egia, orain galarreta sartu da Jauregi Zarren partez, ez Regoren partez. Ikusiko dugu orain Atletikek Eibartarrarekin baloiaren jabetza arrisku bihurtu dezakeen edo ez, hori da nire beldurra. Jokalari honek esperientzia handia dauka, badaki nola jokatu baloiarekin, eta naiz eta... Batez ere baloiarekin duen protagonismoa ez. Agian Regok beste paper bat zuen zelaian, agian defentsiboagoa eta Jaure libregoagoa, baina Galarreta batigu nortasun hori eta izaera diablo. Beste kriterio bat dauka baloiarekin jokatzeko orduan, hori urteek ere ematen dute, baina kontuz orain Barrene
eskerregal honetan Bibianen aurka bat-batekoa barre joan eta kornerra atera du. Jokaldi bikaina Donostiarrarena eta kornerra ateratzea lortu du. Denboraldiko highlighterako, eta Jangel Herrera sartuko da ikusiko noren partez. Angel Herrera orain Galarretaren aldaketa horri erantzuteko ikusiko dugu zer bilatzen duen Rinok aldaketa honekin, baina reakzioa bat-batekoa izan da, zuzenekoa, eta orain erdiraketa Sergio Gomezek atera du baloi hori, area txikitik paseatu da baloi hori, eta aldaratzea Reala jaso du. Gerezek ere kornerra atera du, beste aldetik, Realak bere honetan izango du, partiduko 7. kornerra izango nuke. Bai, 7. hoitxe. Aletu asko magamotzian, pantailan ikusten dira. Bero ere, hemen bezala. Gu ere, jarri alko ginen, magamotzean, baina oraindik ez da... Ez dugu audientzia igo nahi. Berotasuna nik igartzen du behintzat, orain Turrientesek area barruan jarriko du baloi hori, entxegatutako jokaldia, gora ion da, Barrenen errematea ez da klaseko altuena, ez da klaseko garaiena, baina erremate hori gora joan zaio, hala ere, entxegatuta zeukan jokaldia. Eta orain, Mataratzok, Peña, Aldaketa bihutza. Turrientes aterako du zelaitik, eta Ander Barrenetxea. Bueno, baipatu duguna ez, Mataratzok bigarren aukera hori aukeratu duela, posesioaren eta batez ere zelai erdi horren kontrola, eta ea Marinek benetan datorren bolada horrekin segitzen doa. Bai, ikusiko du nola kokatzen dituen jokalari hauek. Batez ere, Marinen paperra garrantzitsua da, ze badakigu adibidez Barrena eta Gedesek zelaia irekitzeko joera dutela, baina Marinek guztiz kontrakoa, barrua sartzetan eta nik uste barrua sartze horrek eragiten diola Oiartzabaleri askatasun gehiago izatea zelaian ziar mugitzeko eta baloia hartzera jezeko ontsi bezala. Marinek markatzen baditu defentsako jokalari horiek, Oiartzabal askiago geratzen da, ez? Erdiko leku zonalde horretan eta horrek asko eman aldio Realari. Ikusten dugu, hasiera baten Marin eskuminetik hasi dela, Gorrotxaren alboan jarri dela Jangel, eta beste alde honetan Gedez bat daukagula. Presioan 4-4-2 bat izan daiteke. Eta erakoa denetarik egizaz handi. Horre ikusiko dugu bat-bateko Atletikentzat, baina Sergio Gomez heldu da, eta baloia kanpora atera du. Sekulako jokaldia, eta bigarren txartela. Bigarren txartela, ez du erakutsi bigarren txartela, Labarkatu egin dio bigarren txartela Javier Gizarreri, Bibianek ez du jokatu zor, Bibianek ez du bata. Eta nik uste Bibianek ez duela txartel hori. Bibianek ez. Baina hala ere, barkatu egin dugu. Baiz, ez da berdina, Gedesek Bibian izate aurrean txartel hori batekin, Puntuz orain, baloi berreskuraketa, Realak, are hartzean! Carlos Olea barruan eta... Eskua eskatzen dute orain Realeko zaretuek ez du. Lakin izan jokaldi hori aprobetxatzen berreskuraketa hori are hartzean. Baina hor egon da arriskua. Bueno, partida purtzen ari da, Tenengo 15 minutu pasadira da, eta hau berotzen ari da. Horre orain ikusi dezakegu aldaketa interesgarri bat eman dela, ez? Zubeldiak Berengerren postu hori jarraitzen du, Berengerrek onarte ekartzen du Zubeldia, eta Martinia bat-batekoan geratzen da Guruzotarekin. Orain beste falta bat Realaren alde, beste txartel hori bat ez duena epaileak erakutsi, agian ez zaio hainbesterako iruditu, baina jokaldia mostru du Atletikek. Atletikek agresibitate puntu bat, martxa bat edo bigo ditu, eta egartzen ari da batez ere presioan ikusi hor. Bai, baina egin behar du, ez? Azkenean,
Ikusiko dugu jokaldi hau, a ber. Ze polita. Hor ikusten dugu Marinek Oiartzabalentzat, honek ere berarentzat baloia pareta bota dio. Marinek izugarria baloia orain Jangelentzat, Jangel Arabarruan. Ez zegoen inor, baina kornerra atera du. Jokaldi bikaina, Samamesen ikusitako jokaldien antzekoa izan zen. Jokaldi antzekoa. Samamesen ikusi genuen jokaldi hori, non Pablo Marin erdi zona horretan geratzen zen eta marka horrek desafutatzen zituen, eta Bernabeun ere. Bernabeun ere, oso naiz, Madriden kontra. Jangel, area zapalduz. Solerrek jarriko du orain 8. kornerra area barruan. Solerrek baloia lehen zutoinera errematea. Gora! Jangelen errematea. Padillaren atetik gora joan da. Jangelek ere imana dauka buruan. Bueno, errealizazioak Zubeldia enfokatu du. Jangelen errematea izan da. Bikaina gainera. Marrero orain baloia motzean ateratzen saiatzen Reala. Baloia erditik, ongi Oiartzabal Solerrentzat, Solerrek huts egin du, baina baloia Oiartzabal mantenduko du nolako maila duen gure kapitainak. Nolako maila duen gure kapitainak, baldosa batean joan baitzaio Paredesi. Eta desmarke bat eskatzen, Oiartzabalek. Marin jokoz kanpoan jauzi da oso azkar. Baina begira, errepikapena. Polita izan da, Sergio Gometek aterako du orain alboko sakea, zela erdi parean, atzera Zubeldiarentzat eta honek Jon Martini baloia beste aldetik saiatuko da ateratzen Reala. Jon Martinek metroak aurrera egin, Aranbururekin ukitu du, Marin espaziora apurtzen, baina Aranburukatzera Jon Martinekin ukituko du berriz, 3 irteera orain Reala proposatzen. Zubeldiarentzat baloia. Orain Marrero, zalantza izan du horre, pauso aurrera egin edo ez, eta orain, garbi atera du horreka baloia. Gorrotxak banda batera Aranbururentzat, Gorrotxak buelta erdi, falta atera du, epaileak falta adierazi du, Egartarari egindakoa. Eta Sanzereko nartu itxentu, Bai, zaio besterik egatzen. Bai, nahi gorgian falta. Gorrotxak atzera, Jangeli baloia, Jangel jokaldiaren oinarrian orain, pauso bat aurrera egin du. Solerrentza baloia eta honek, eskuinen galera, Zubeldia, Gedesek area barruan, Sergio Gometi, Sergio heldu egingo da, atzera pasea! Eta kornerra atera du, hazen olako baloia Gedesek. Sergio Gometi, jarri diona, kanpora zinzoala zirudien, baina hala ere, heldu egin da Sergio Gomez, area barruan baloi garrantzitsua, arriskutsua jarri du. Gola jauztar dago, Ez esan hori, Mesedes Markel, ez esan hori urduri jartzen dit eta baloia Sergio Gomezek area barrura, ez du erremateri lortu Realak, baina aldaratzea, Realari jauzera dio Gedesek amaitu egin behar du, amaitu egin du eta Padillaren eskuetara. Momentu bate Samameseko horretzapena etortzeit, Samamesek leku berdinetik jaurti du Portugaldarrak, baina kasu honetan botearekin heldu zaio baloia Padillari eta erraz jaso du eskuetan Zarauztarra. Reala, kontuan izan behar du Padillaren kasuan, baloiarekin ez duela trebetasun handitza, eta presio horretan, interesaren izan daitekela, ez? Padillak agian ez dauka trebetasun handirik, baina galarretak bai eta igartzen da baloia ateratzeko momentuan. Juri jokatuko du orain, Juri barrutik Berengerrekin buruz kanporatu du baloi hori Aranburuk, baina aldaratzea Berengerri jauzi zaio eta orain baloia berreskuratu du Realak. Agresibo berreskuraketa horretan Gorrotxa. Mikel Oiartzabal dau, Mikel Oiartzabal area barrura eta kontraerasoa gelditzea lortu du eta orain kontuz. Jokoz kanpo esango nuke dela jokaldi hau. Guruzetak jasoko du eta epaileak jokoz kanpo zela adierazi du. Hala espada Mikel Aranburu dago beti. Baina bada heldu egin da, Karrera bat ez du barkatu. Eta orain,
Buruz eta zelaitik kanpo geratu da, minduta, ikusiko dugu mina den edo nekea den. Zutik jarri da jada, Aranburu ea dena ondo dagoen galdetu dio, eta baloia Realarentzat izango da jokoz kanpo adierazi du epaileak. Aldaketa. Oian zago aldaketa egin ditu jada ez, bat geratuko zaio. Jan Santek, temudu zelaikirik Ernesto Valverdek eta Robert Navarro zelairatu. Zenbat aldaketa egin ditu. Dau ez? Arezo sartu du. Navarro. Galarreta. Eta... Está listo. Hiru egin ditu. Hiru egin ditu. Babi falta. Arezo zeinen ordez sartu da, Paredesen ordez. Izan daiteke. Otxe janko... Bai, Vivian hor dago. Vivian bere oiko posizioa bueltatzen da. Arezo baloia bere partiduko lehenengo baloia eukutuko du. Luze bilatze zuen Iñaki Williams, baina baloiak Gedesen bizkarrean jo du eta alboko sake izango da Atletikentzat. No, eta orain bere babesa erakusten taldeari. Adiaren hanketan baloia. Motzean Vivianentzat honek luze jokatuko du. Guruzetak baloia Williamsi eman nahi zion, baina luze joan zaio eta alboko sake izango da. Sergio Gómezen eskuetan baloia. Oiartzabal zegoen bakarrik, Sergio Gómez amagua indu, baina... Horrelako jokaldiak ere garrantzitsua dira zalantza sortzeko, ez? Naiz eta agian ez eman. Orain Oiartzabalek buruz utzi dio baloiak edezi, ez da heldu hau eta albotik aterako du Atletikek Arezok aterako du, Arezok esan aurrerantz egiteko taldekide guztiei eta baloia martxan jarri du jada. 20 minutu, Eta gutxiago falta da, baina oraindik ez dago lana amaituta. Baloia luzegi orain jokatu du Jurik, hala ere ez du barkatzen karrera hori Robert Navarro. Luze jokatu du Marrerok. Oiartzabal izango da, jauzira. Lehia horretan, Marinen ketan geratu da baloia. Marin aurrera egiten jarratu, eta epaileak ez du penaltia adierazi, gainera, adierazi du Atletiken alde. Marinek protesta egiten jarraitzen du, ez du ulertzen epailearen erabakia, baina dirudienez, baloia garbi kendu dio Vivianek. Zalantza sartu daite. Nik uste dut, Zalantza garria da. horrelako jokaldiak oso zailak direla. Oso zailak direla alde pintatzeko, batez ere Badirudi... fisiko desberdintasunaren gatik, ez? Marin badirudi pixkat, aurrera dagoela ez, baina aia da hori. Zugai batasuna fisiko aldetik, ezberdintasuna ditxagoela. Marinek nolabait bazekien baloi horretara etzela helduko, eta orduan gorputza aurretik jarri dio Viviani. Txartel horia. Vivianek gorputzetan egiten du. Guruzetak txartel horia ikusi du orain horretan, hau ere apuntatu beharra. Nika zenbakiak txartel horia ikusi du, Atletikek jada 3 txartel hori ikusi ditu. Paredes aldatu du Valverdek, Jauregizarrek ikusi du eta orain 3. Guruzetak. Pare bat markatu ditu, baina momentuz balantza Atletiken aldera jauzten da. Igoldiak luze jokatuko du orain. Eskuin egalera Realaren erazoa. Luze jokatu. Jurek airez irabazi. Jangelek atzera Jon Martinentzat eta honek ez du atzera begiratu ere. Jangelek orain baloi arriskutsua bat galdu du eta falta atera du. Venezuelako zezenak. Falta asko Atletiken parte bigarren zati honetan, ez da gizemate izango dira. Agian Valverderen Planteamendu izan da, bai. planteamendu atakit, baina behintzat, Realaren erasoak ezin badituzu gelditu zure jokabarekin, behintzat faltek erritmoa mozten dute eta kontraeraso horiek saiesten dituzte, ez? Horrelako kasuetan batez ere faltak zure areatik urrun egitea komeni da. Eta orain kornerra atera du Atletikek. Arezok erdiraketa bilatu du, Sergio Gómezen ikutu baloi horrek eta kornerra izango da Atletikentzat. Berenguer kornerra atera du. Bate ditu nako jokaldiak eta gehiago minutu hauetan,
Bai, noski, horrelako jokaldiek beldurra beti ematen dute, eta gure zenbakiak ikusita are gehiago, baina ikusiko du Berenguer eskuinankarekin baloi hori area barruan jarriz, kobratu egin du Mikel Oyarzabalek, alboko sake izango da. Atletikentzat. Mira, zuaitz astintzeko momentua, ez? Bi aldaketa egin ditu Mataratzok. Beste bat aurrian igual ez litzateke gaizkengo. Gauza ezin duzu Gedez kendu eta ezin duzu Oyarzabal kendu. Taldean nola egongo da fizikoki, orduan batez ere bi jokalari horiek gora, Zubeldiak irabazi lehia hori Guruzetaren aurrean, baina Williamsek mantendu bakarrik esker egal honetan eta ateko sake izango da Realarentzat. Berenguerrek jaurtik eta probatu du area kanpotik, Marreroren ateko eskuina galera joan da. Zelai erdian Realak kontrol pixkat behar duala, Baloia mantendu, pixka bat erritmoa baretu partidua esapurtia. Agian Lukas Osic batez, Bai. eta gero hor erabaki dezakezu edo Gorrotxa jeitsi, edo Soler jeitsi, edo Soler atera. Bai, hori da, edo Soler sakrifikatu, baina Solerrek dirudiena baino askoz gehiago jokatzen du, Bai. Partidu askotan borobildu du partidua 80 minuturekin, Bai. Horatik orduan agian ez dakit Gorrotxa kentzia erabaki hona izango litzateke, baina nik uste Zuzitzentzat dagoela partida momentu honetan. Zuzitxek agian baloiarekin beste kriterio bat, horre falta errazena adierazu du epaiak zelai erdian, Gorrotxak Galarretari egindakoa, Navarra hori barkatu. Orain Mikel Oyarzabal txakursarra, Bibianen sakea saiestuz, Bibian ekatze da Laportentzat, eta honek Galarretarekin jokatu. Galarreta zelainatu denetik, berak hartu du bate Atletik zaldearen batuta, eta orain luze bilatu du Realak Gedez. Elkaiarekin jarraitu, Bibianek falsa egin baitio eta Bibianen bigarrena da. Bigarren zati honetan ez du oraindik txartel horia ikusi, baina epaiak markatu du. Bietako bat, azala ez? Lehenengoa ez bada, lehenengoa advertentzia, bigarrena txartela. Hori da. Gorrotxa baloia zelai erdian, Jangelek, Jon Martini begira da altxatu eta eskuminera jokatu du, Aranbururekin, kontuz horri hildako baloia geratu zaio Marini, are hartzean Jangelek baloia galdu du, txakurtzarra moduan Mikel Jauregik joan zaio atzetik eta baloi hori berreskuratzea lortu du, orain falta pitatu du epaileak, ez dakigu Mikel Jauregik egindakoa eta orain lurrean dago Realeko jokalari bat minduta. Jon Martin da minduta dagoen jokalaria, golpea dirudi. Horri ikusiko du errepikapenean, Jangelek falta Jauregik eta gero Guruzetak nahi gabe Jon Martin zapaldu dio eskuineko bota eta oraindik minduta jarrantzen du. Lasartearrak Atletikak atera du jada baloia, atzean jokatu du Laportek Bibianekin, honek Aresorentzat, Areso ere presko dago, Berenguerren baloi hori Zubeldiak gelditu du, eta orain lekua berreskuratu behar du Sergio Gomezek. Bibian eskerre galera Atletik, ez barrutik saiatuko da, ondo moldatu da orain Jauregik zelai erdi horretan eta falta atera dio Jangeli. Askoliak gelditzen partida momentu honetan, Bai, momentuz erritmo geldoa orain partidua. Falta ugari bi taldeen partetik, Bai, momentu honetan bai. Aresok barrutik Berenguerrek bueltardi, kontuz horre, baloi arriskutsua jokatu du Atletikek, baina eramatea lortu du Gedezen berreskurapena, Gedez, Bibianen aurrean, Gedezek baloia zabaldu, baina galdu egin du, motz geratu zaio eta Jurik berreskuratu du baloi hori. Kontuz orain Aleti ere prezipitatu baita, baina aldaratzea jauzi zaio talde zuri-gorriari eta berriz hasiko da atzetik. Zuzenean Laportek Williamsi eskuinean zabalduta, ganako jokalaria,
Williamsek abiaduran Sergio Gomez irabazi area barruan sartu du. Eta beste korner bat izango da Atletikentzat. Atleti nagusitzen ari da, azkeneko 5 minutu hauetan. Nik uste dut Galarreta zelaira sartu denetik, Izan dela, Atletikek pixka bat partiduaren erritmoa hartu duela, Bai, batez ere. Ibartarrak batut hartu duela eta orain bina egiten ari dela, Bera izango da, baloi hori erdiratuko duena, baloia area barrura, kanporatzea lortu du Realak, kontrolatu egingo du berriz Eibartarrak, eroso atera du baloia Jon Martin gora, Lasartearrak baloi hori kanporatu, aldaratzea, Atletiken alde, baina faltza adierazten du epaileak erasoan, Eta lurrean ikusi dezakegu jokalari bat. Aurpegian minez ari da, Kolpe bat du, kamaran. errepikapenean ikusi dezakegu. Aranburu dela lurrean dagoen jokalaria, Supera kolpea, ukabilka da moduko bat eman dio guruzetak, bizkarri zegoen, ez da intentzio txarrarekin, asmo txarrarekin joan, baina min egiteko modukoa. Batez ere, korner horietan ikusten dugu askotan, penalti xapitatzerako orduan nola jokalariak eskuak irekita dutela, salto egiten dutela. Eta nik uste jokaldi horietan penalizazio gehiago ondarko litzatekela, Ikusiko du alboko sake Atletikentzat, Areso atzera, Ibianek Laporterekin jokatu du, berriz ere, Arabarrarekin, Sergio Gomezek berreskuratu adi jokaldi horretan, Jon Martinek baloia kanporatu, baina epaileak Atletikeko aurrelaria jokoz kanpo zegoela adierazi eta baloia Realak berreskuratuko du. Horri Oskarson sartzeko dago, prest. Horri Oskarson zelaira ikusiko du nor aldatzen duen Mataratzok. Abestia dagoan ala ez, baina nik uste... Hainbat aukera daude, lehenengoa Soler edo Gorrotxa ateratzia, Marin, zelai erdian sartzia, eta... Kontuz orain, Aresoren bizkarrera, Gedesi helduko zaio baloia, Gedesek area barruan, baina ez dago inor. Hala ere, bigarren zutoinera atera du pasa eginda baloia. Eta Realak goian presionatuko du. Realak presioan jarraitzen du, baina ongi atera du orain Juri Zarauztarrak baloia. Galarreta erdian Berengerrekin jokatzen, Jon Martin bertara arte atera da, eta orain Williamsen jokaldia, baina Jangel heldu da Escobarekin eta baloia eraman du. Berriz ere, Realak erasotuko du. Momentu kritikua, Atletikek bere azkenengo bi aldaketak egingo ditu eta aipatzen dengoena. Norengatik uste zuatatuko dela horri. Nik uste dut Oiartzabal zelaian utziko duela. Solerra agian. Marin sartu dezakezu zelai erdian. Agian, ez dakit. Oso zaila aurreratzea. Baloi Atletikek aterako du orain partiduak ez dauka protagonista nagusi bat, ez dauka baloiaren jabetza duen talde bat, baina hala ere biek egon nahi dute Sevillako finalean. Atletikek baloia galdu orain, baina berreskuratu egingo du. Adi orain Reala baloia berreskuratzeko eta epaiak abantaila eman du. Abantaila Gedesentzat izango da, Gedesek eskerrean Sergio Gomez dauka, Sergiok baloia erdira. Eta kornerra atera du, Sergio Gomezek orain besoak altxatu Anoetako txaletu guztiak animatzeko eta azken minutu hauetan beharrezkoa den bultza emateko. 10 minutu falta dira, Realak beste korner bat izango du. Area barruan Sergio Gomezek jarriko du baloia. Anoeta taldea babesten, giroa berotzen. Sergio Gomezek area barruan, salto egin du Jangilek. Baloira zioan zuzen, baina ez da heldu eta orain kontraerasoak gelditu behar du Realak. Gorrotxa! Inoiz baino adiago. Jokaldia gelditzeko eta ari orain Jangel penaltia eskatzen ari baita. Epaiak ez du zuzenean ez errikusi, baina norbait bultzatu gara nik uste dela eskatzen. bultzadaren bat eskatu du
Jangelek alea barruan, galarretarekin izkeran jarraitzen du, eta minduta orain Gorrotxa. Atletikek azken aldaketak egingo ditu, Guruzetaren ordez Niko Serrano sartuko da, eta Jauregizarren ordez Vesga zelairatuko du Valverdek. Zelai erdisa guztiz berria Atletikek, igarra zatientarako. Vesga esperientzia dune jokalaria, urte asko daramatzaia da Atletiken, badaki zer den Errebisioa finalean dago, egotea eta finala jokatzea, eta Niko Serrano berriz ere zelaira, eta realean prest Oskarson zelairatzeko, baina oraindik dirudienez ez du aldaketa egingo Rinok. Dirudienez, orain zerbaiten zain ari gara, Carlos Soler. Carlos Soler izango da Realaren hirugarren aldaketa. Oiartzabalek aurre mantentzea mantentzen du, Mikel Oiartzabalek agian atzera pauso bat emango du. Edo bandara, ez da marin atzera. Orain, izugarrizko txaloka da Oskartonentzat. Berarentzat da Anoeta osoaren abestia. Esperantza handia dauka Anoetak Islandiarengan eta kontuz orain begira ari direla jokaldia. Penatia, errebisioa ez? Errebisioa eskatzen ari da epailea. Guazen ikustera. Oraindik ez du errepikapen argi bat izan, errealizazioak ere ez du errepikapena pantailan erakutsi, baina dirudienez epailea Soto Grado, penaltia begiratzera joango da. Jorge Figueroa Vázquezek alaxe esan baitio. Eta oraindik ez daukagu irudi argire. Hor ikusi dezakegu errepikapenean Jangelen errematea, beraren azen errematea, ezakit penaltia adierazteko nahikoa izango den. Egia da kamisetatik eusten duala. Nik uste dut errematea Jangelena dela garbi, eta hori dela Figueroa Vázquezi atentzioa ditu diona, ez? Baina ezakit penaltia pitatzeko modukoa den edo ez. Egisa da kamiseta eusten ari dela aurkikuta baino lehen. Galarreta da, ez? Laporte penaltia argiagoa zala. Asko txedarriagoa. Egia esan, penaltia pitatu du. Penaltia adierazi du, epaileak penaltia adierazi du, Soto Gradok Realaren alde. Jangelek korner hori errematatzera zioala, tenkada bat igarri du eta noski igarri duela ze. Figueroa Vázquez epaileak barrean ikusi du eta orain 11 metroetatik jaurtiketa izango du Realak. Ez da zalantarik nor jaurtiko duen bale hori ez. Zelaian geratu denak. Gipuzkoa oso egongo da penalti jaurtiketa horren atzetik, Gipuzkoa osoa egongo da. Eta bultzada kamisetarik gabe. Gipuzkoa osoa egongo da pantailara begira, Gipuzkoa osoa egongo da Anoetarekin. Gipuzkoa osoa egongo da Mikel Oyarzabalekin. Matarazzo argi zela esate zuan. Mataratzok ez dio bakean utzi, epaiari. Hor, Omerto Toprak eta Jon Maizano ere presioa egiten epaiari, garrantzitsua horrelako txakurzarak izatea urtean, Nik, benetan berriro diot, Ez dakit, penalti askoz ere argiagoak ikusi direla, eta ez dira ligan, pitatu. eta ez dira pitatu. Bai. Hori horrela da. Bizurrik ezin dezakegu esan. Eta orain, Gipuzkoa osoa, Mikel Oyarzabali begira. Gipuzkoa osoa, Realaren gol honen zain, 11 metrotatik izango du aukera Ibartarrak. Hantxe kamiseta bat bota dute harira, ez? Hortxe, Mikel. Txaloak Iñaki Williamsentzat, kamiseta hori, atetik kendu baitu, area txekian Alex Padilla, Goazen, Mikel. Zarauztarra Ibartarraren aurrean, Mikelek atzera pausak egin eta Alex Padillak ez ditu egin oraindik. Epaileak atentzioa deitu dio, Mikel Oyarzabalek,
3 metrotara du baloia. 3 metrotara dauka. Hortxe Historia Mikel egiteko Joseba. aukera eta Reala berriz ere Sevillara eramateko aukera. Epaileak txistua joko du segidan. Mikel Oyarzabalek pausoak aurrera jaurti. Gola! Gola! Mikel Oyarzabal! Sevillan egin zuen! Eta gaur ere errepikatu nahi izan du. Reala Sevillan ikusi nahi du Oyarzabalek. Eta horrexeatik sarera bidali du. Estanda izugarria, Bengala Aitor Zabaleta, Armaian, Soramena anoetan, Reala pauso batera Sevillan egoteko oso utzi geratzen da. Nor izango zen ez bazan Mikel izango ez? Nor izango zen? Bideo honetan Mikelek giratuko dizuela, osea que... Oso hurbil dauka Realak, Sevilla joateko sari potoloa. Oso hurbil dauka Realak, 40 urtetan, 3. finala jokatzeko aukera. Eta orain, Bengala bat ikusten dugu hor, zelaira, atotxa zerreko sentsazioa, eta egetan izugarria, eta amaiera borobila eman behar zaio honi, ezin da eskuetatik joan. 4 minutu ametsa egin bihurtzeko. Markel, nik ez dugu aukerarik izan, orain Sevillan egoteko, ez dakigu zeren Reala zuzenean final batean ikustea, eta oraindik ez gara hor ikusi behar, ez da osasuntzua hor ikustea, baina oso gutxi geratzen da, eta Realak beste pauso bat eman du, Sevillara joateko bidean. Beti entzun izan dugu gure gurasoak eta gure Aiton Amonen historioa kontatzen zerakoa zan Reala final batan ikustea. Aukera izan genuen eta pare bat urte, Covidak ez zigun final hori... Kontuz orain Reala, erasoa Mikel Oyarzabal, area barrura, Oskarson! Bikaina zen Oskarssoni bilatutako baloia, baina Padilla adi egon da hor, Ibartarraren erdiraketa gelditzeko Atletik orain danarekin gora. Dale kabeza, etxe. Dale kabezean eta guztian. Ez dakin zenbat ikusle bertaratu dira, ez dakin zenbat zaletu. Baina errekorra ez bada, begira nolako estanda ari den gertatzen zelaian. Aitor Zabal eta Armaia zoratuta orain momentuan. Eta Realak burua erabiltzeko momentua. Marrero jantoko du orain baloi hori. Eta besoak altxatzen garraitzen Sergio Gómezek. Realak zaria eskuartean dut azindu joaten utzi dira. Benetan talde honek izan duen erresilentzia txalotzekoa izan da, bai mataratze beritzi zenetik eta baita ere batez ere ahulzan mantendu dalako, benetan eurengan sinistu dutelako, gure kapitaina Mikel Oyarzabal beti bezala ibilbide honetan gidatzen, kartu jarakasunetan, eta luzapenean sartuko jada, ikusiko dugu, ze luzapena luzetxoa izan daiteke penaltiaren izan dela, eta bai. revisio horrekin, eta sortzi minutua izango da luzapena. Oraindik mundu bat geratzen da, Sevillara joateko, baloia luze Iñaki Williamsentzat, eskerregalean jasoko du, 2-batekoa, kornerra atera du Atletiko jokalariak, kornerra izango da Atletiken alde. Ez dago bakerik, ez dago pausarik, partidua lehenengo minututik amaierar arte. Izugarria izaten ari da. Dago momentu bat ere gazai egoteko, benetan final erdietako arima izan du partida honek. Ultsasioak ez dira jaizten orain baloia area barrura, Remiro, partido osoa Remirorekin eta Marrero ari da jokatzen. Orain txartel horia ikusi du Atletikeko jokalari batek, ez dakigu zer ari diren eskatzen. Marrero kolpe hartu du. Bai. Oraindik ez dakigu zer adierazi duen epaileak. Marreroren kolpea, Iñaki lokaldia errepikatuko dela dirudi, berriz ere kornerra ateratzera Reala. Marrero entzuten da orain anoetan, oraindik 7 minutu luze geratzen dira aurretik.
Oso luze Kontuz, joango da. bai, luzea da luzapena, Hortxe Marrero. Hor goitik aldaratzea utzi du area kanpoan, Bai. kornerra izango da. Berriz ere Atletik entzat orain beste aldetik. Jarriko kontuz du eukibia abian. ere. Kontuz botzean horrek, Gedes, Adi, botzean saihesteko. Llévame a Sevilla horri Oskarson entzuten da orain, Armaian. Baloia area barruan jarri du Atletikek errematearen bila. Marrero atera du baloia. Marrero, zenolako geldiketa Marrero. Zenolako geldiketa eta zorratu egin da orain. Zorratu egin da orain, baina Iritsi direnean horre da, Marrero, beti bezala. orain epaiak jokoa gelditu du zerbaiten bila. Ez dakigu zerbait Penalti ikusi posible bat. duen. Atletikek ez du ezer eskatu oraingoz. Eta orain beste minutu bat deitzeko adierazten ari da epailea. Arien sartu da. Aldaketa barkatu. Hemendik gure perspektibatik galtzen du perspektiba pizka Lepor. Eta kopa honek historia oso politak izan ditu, Gero komentatuko ditu partida bainera, baina benetan Mikel Oyarzabal izango da mataratzok aldatuko duen azken jokalaria. Gedes izango da bestea, haien zelairatu da orain. Eta Mikel Oyarzabalen azken metro hauek Gipuzkoaren garratsia dira. Gipuzkoari azken urteetan gehien eman dion gizona baita gehien eman dion jokalaria zalantzari gabe. Eta horrelaxe eskertu nahi dio Anoetak. 7.000, Gipuzko ditu 7.000 biztanleek jaurti dute penaltia, benetan Eta orain berriz ere mundura Lasaitasuna. zeitsiko gara. Azkeneko minutu 5 minutu. zaila geratzen badira Marrerokin lagadu baloi hori eta ez du aldaratzea urruntzea lortu. Realak Atletikek jaurti eta ateko sakea izango da Realarentzat. 93 minutua 94 Gero eta hurbilago dago Sevillako finala. Errealale entzuten da. Hemen errentxan ere jendea zutik gartzen ari da. Penalti eskaintzen Gero zuten, eta baina hurbilago baitago. errebote batetik etorri da hortaz. Marredok urrun baloi hori zelai erdira helduko da Gorrotxak buruz. Zuzitxek jaitsi du, Zuzitxek ondo gorde du baloia, hori badaki egiten kroaziarrak, hanketara bilatu du, haienek Sergio Gomez, honek ez du ulertu eta alboko sakea izango da Aresorentzat. Atletikek azken aukerak aprobetxatu nahiko ditu. Padillaren hanketan baloia, Padillak bideani, honek Laporti esan dio, denok gora joateko. Jurik eskerreganera, Navarrorekin, Navarro katzera ez du argi ikusi eta nahiago izan du baloia betza gorde. Bibianek Aresori atzeko lerroan mugitzen ari da Atletik, baina ez dauka argi zer egin. Eta orain Zuzitxek Oskarson eman diezaioke baloia. Zuzitz da! Idoritxon bakarrik. Padilla gelditu du baloia beste aukera garbi bat. Kontrara zoratera da Reala, eta Realak goian presionatzen segitzen du. Eta goian presionatu behar du, ezin dio Atletikeri aukera bat ere zuti. Ez, Azkenean. horrela jarritu behar du eta horixe bilatu du. Falta dira horretik. Horixe bilatu du aldaketekin, ez? Bai, ikusi dugu nola horri sartuen. Sartuen, zelaierdik horretan kontrol piso bat lortzeko. Eta ipatu dugu Atletiken kasuan, Galarretak eman diola, kontrol pizkatxo bat, trinkotasun pizkatxo bat. Erraren kasuan, Zuzitzen eta Jangelen papera batez ere gaurkoan. Oso garrantzitsuak izan dira, partidari buelta bat emateko, edo behintzat, Realaren joko horri zentzu bat emateko. Aldaketekin asmatu duela esan dezakegu mataratzu. Ez da behin ere, Orain Atletiken zelaian jokatzen ari da Realak, kontuz ez dara maitxu. ez du lortu kontrarazo hori gelditzea. Orain Jangelek falta egin beharko du, falta egin dio eta txartela ikusiko du. Txartela ikusiko du noski, Realaren aldeko lehenengo txartela, Jangelek ikusi du 86. minutuan. Uste dut 2 minutu geratzen direla edo 3 minutu geratzen direla. 2 asko jota. Partidu amaitzeko. Zaila da kudeatzea orain bai markailua, bai sentimendua, bai emozioak.
Momentu hauetan dana... bizi dago, eta orain Jon Martinek ez du aurkitu baloia, eta hala ere Atletiken jaurtik eta Marreroren sarearen albo batera joan da, Atletiken azkena espada izan, azken bigarrena izan da, eta bertan behera utzi du aukera hori Marrero aterako du. Filosofikoa esan daiteke, baina momentu hauetan ikusten duzu pasa dituzun etapa guzti txarrak, nola denboraldi hasieran ikusten genuen Reala, Real bat animarik gabe, bere jokoan zentzurik gabe, eta nik uste benetan futbolak zoze eman behatziola Realari. Momentua heldu da, bufandak gora, anoetak txoriak txori abesten du, benetan unkigarria momentua, azkeneko minutuan sartu gara, edo bentsat azkeneko minutu terdian, hori Sotogrado epaileak erabakiko du, polita benetan momentua, oraindik ez da amaitu, baina Anoetak, Donostiak eta Gipuzkoa osoak bere burua Sevillan ikusten du, eta hori benetan taldeari eskertzekoa da. Sergio Gómezen enegarren berreskuraketa, eta orain luzean txokatu nahi du Oskartzonek. Sergio Gómezek baloia gorde, eta haienekin jokatu du, haien etxeko gizona, etxe aurriko gizonak baloia galdu, falta egin du, eta partidua motendu egin behar da, hau amaitzear dago, eta bezgak guztiz joko aldatu eskerre galera, Robert Navarrok jaso du zelai erdiko lerroan, Robert Navarrok erten denetik ez du asko egin, baina hala ere, arriskua daukatetan, denboraia gaindituta, kanpora aktu egin du baloi hori eta Oskartzonek kontrolatuko du. Orain Zuzic kontra eratzora, Zuzicek pare bat aukera dauzka, bat Pablo Marin, luzean, Pablo Marin, Marineko Oskartzon dauka! Baloia gorde du, kornerera joan mesedez, gorde baitza, Oskartzon! Zutoinera Oskartzon! Baloia orain dikara barruan, bizi-bizirik, epaileak amaiera kitatu behar du jada, ez du oraindik amaiera adierazi. Kartel horia ikusiko du orain Zaien Muñozek. Hau ja festa bat da, Oskartzonek ez dakit berak eramago gaituen Sevillara, baina bere parte izan da. Eta parte izan da, eta bere buruan eduki du azkeneko aukera. Oraindik ez du amaiera adierazi epaileak, baina laizter egin behar du, zen 89. minutura heltzear gaude, Atletikek goian jarriko du baloia, Iñaki Williamsek baloi hori lehiatu, baina zuen ja kanpora, Gipuzkoa osoaren ostikara izan da hori, eta Reala finalean egongo da. Reala Sevillan egongo da, 5 urteren ostean, Realak beste kopako final bat jokatuko du, daudenekin, ez daudenekin, eta guztiok. Reala Sevillan egongo da, Pirilaren 18an, lortu horren zaila zirudiena, hasiera batean. Poliki, aurrera, beti. Ezin da kasualitatea izan, gure ibilbidea Negreiran hasi zen, gure ibilbideak Reusen jarraitu zuen, Eldensen izan zuen 3. partidu Realak, gero derbiak etorri ziren, Osasunaren aurkakoa lehena, partida buelta, bata bestean atzian. markagailua iraultzea, eta gaur, azkeneko derbian, Realak garaipena Realak garaipena lortu du, eta Sevillan egongo da Pirilaren 18an, Markel. Momentu honetan, benetan gogoratu behar gara, hemen daudenengatik, eta hemen ez daudenengatik. Zerikusiren bat eukiko dute hemen. Ezin gara astu, ibilbide hau, Sergio Franciscorekin hasi zela, Jon Antzotek jarraitu zuela. Nork ezago zegoen abenduan, hemen ginela, momentu honetan. Osa, benetan, nik uste, benetako izugarrizko buelta mandela tortillari Realak, denboraldi honetan, eta hau dena ez litzatekela gertatuko Matarazzo etorreko espalitz. Hori horrela da, sekulako aldaketa eman dio taldeari 180 gradukoa. Ez dakigu zer gertatu zen abenduko azken egun horietan, Matarazzoren lehen egunetan. Ez dakigu
zer eman zien jokalariei txipa aldaketa hori lortzeko, eta gaur egun hau bizi ahal izateko 6.000 zaletuen aurrean taldea babesa eskertuz, baina gaur ia 40.000 izan dira bultzada hori eman dutenak, benetan izugarria. Eta lana ez da maitxu, apiriaren 18an, Realak bere historiako laugarren kopa irabazteko aukera izango du, aurrian Atlético de Madrid, aurkari zaila, partida bakarra da, baina ez dakit, nik uste, ez dakatitzik momentu honetan. 90 minutu edo 120 edo penaltiekin bada gehiago, baina Reala Gipuzkoa osoaren arro egoteko arrazoia izango da, eta apirilaren 18an are gehiago da gure aurkaria ez da aurkari soila izango, baizik eta Atletico Madrid izango da, eta badakigu partidu horrek zer ekarri dezakeen, eta ze esan nahi daukan guretzat, Realaren Atleticoentzat eta Donostia osoarentzat. Benetan, taldeak irabazi du, ondo ospatzea, garaipen hau. Merezi dugun bezala, horri Oskar zongertu datu daben bultzadara, mikrofono hartzera, Horri ez dut uste ez? mikrofono hartuko aldu gure islandiarrak. Egin du, bere hitza bete du. Azoria baita islandiarrak. Berriz ere, eskerrak eman, partidu gurekin jarraitu duzuen guztioi, izugarria izan da guretzat hau, zuzenean bizitzea, bestela ere aurkian biziko genuen, baina... Baina, hemen egotia beste esperientzia bat, guztiz polita, eta ez ditateke gertatuko, gure ematen diguten babesa izan balitz, ez? Hori da. Gu azken finean, kasetaritza ikasten bi gazte gera, hobi bezala hartu genuen hau, eta ikusitun gauden gaur, ez? Orduan, horrek badu bere bigarren zentzua. Noski baietz, eta ginora helduko garen, baina Sevillara espero dut baetz, lehenengo pausoa izango da. Realaren final hori bizitzea, Sevillan behingoz, orain arte ezin izan dugu, eta orain azkenik Bertan izango gara. ez dakit nola helduko garen, non egingo dugun lo, ez dakit zer, baina mereziko du. Nik uste momentu honetan dakaun adrenalinakin eta guztiakin ez daula ondo barneratuko, eta hemendik etxerako bueltan konturatuko gara beranak zer egin du. Bai, Realak lehenengo minututik amaierar arte merezi izan du hor egotea, eta horri ere balioa eman behar zaio. Orain taldea zelaiari buelta ematen ikusten dugu Jon Martin izango dela elkarrizketara hurbilduko den lehena. Jon Martinentzat ere posik egoteko arrazoia, 19 urte bere bizitzako taldearekin bestean esan zuen elkarrizketa batean Realak kopa irabazi zuenean beak 14 urte zituela, autobusaren zain egon zela, eta orain jokatzeko aukera izango du dena ongi badoa aurrengoko asteetan. Eta nik uste dut honekin gutxinaka Bai, izten zuzenekoa isten joan gaitezkela, eskerrik asko ontzareten guzti, ez da izan pertsona ongeran, baina ikusiko dugu, baina ez diogu garantzirik emango, Ez, bizitakoa bizi dugu, eta hori inork ez digu kenduko. eta hor aipatuzuna, ez digu inork hau kenduko, osea que Hau hemen geratzen da.
Hemen amaituko da gaurko zuzenekoa. Baina espero du disfrutatu izana gurekin. Abenturak bigarren zati bat izango du. Eta etorkizun batean ere disfrutatzea gurekin batera. Ez dakit gu beste bizi duzuen reala, baina seguru energia hori eta sentimendu hori kontagiatu egiten dela. Beraz, Hemen utzi dezakegu gaurkoz. Gaur polita, gaur borobila, eta espero du gau luzera. Hostia, luzera. bihar klase daukagu, osea, formal ibili beharko gara, baina bai. Eta patuak beti azkeneko hitza du. Hala da. Hortxe gongo bala, ez? Agur eta eskerrik asko. Eurra eusaten hori.